ikastaroetan oihartzun handia izan dugu eta baita ere zuzen ere kamera aurrean zaudeten guzti-guztioi, pantailaren aurrean zaudeten guzti-guztioi ongi etorriak. Zer esana ematen du ilikatzeak, denen ahotan dagoen hitza da, eta horren inguruan Udako Unibertsitateak eta bere baitan jardunaldi interesgarri hau antolatua da. Bertan bi hizlari izango ditugu eta gero mahai inguru bat ere izango dugu eta uste dut gaurko egun honetan zer esana eta zer entzuna izango da eta asteburuan izango dugu gure ingurumarian zerra hausnartua. Hortarako, bertako produktuen ezagutza eta hauen kontsumoa bultzatzeko hitzaldi hau, jardunaldi hau antolatu dugu eta esan bezala guzti-guztioi ongi etorri. Eta gaurko saioari hasiera emateko, hain zuzen ere lehenbiziko Iñaki Elgarresta gonbidatuko dut, zuei agurra luzatzera izan ere, Landaola zuzendari batzordeko kidea baita bera. Iñaki, nahi duzuenean, mesedez. Egun ondan nahi. Nahi tokatu zati ikusten danez Landaolako ordezkari bezala hemen gaur aurkezpen ematea, eta urtero bezala hemen bildu gea Euskal Herriko Unibertsitatekin batea Udako ikastaro hauek ja udazken behi da dare, baina Udako ikastaro deitzen da nontan. Eta eskertu etorri zaten guztioi, eta berre hemendik zerbait ikasi eta zabaltzeko modu daukeun gure ingurunen. Piskat lehenengo sektorea nola daun ikusi, eta gizarten beste alderdie, eroslen aldetik baita esforzo piskatitiko aukera daukeun, sortzen dien produktu hauei irten bidea emateko. Eta ongi etorri, eta uste joritzi emango diotela, zuk emango diozu. Emango dio, izan ere beste bat dagoen tartean, eta bakoitzari bere esaten bezala. Gurekin dugu baita ere, Maider Kortajarena Udako ikastoretarako zuzendari akademikoa, eta gero joli bizten dugu dio, baina Maider nahi izan mesedez. Egun hon, ongi etorriak Euskal Herriko Unibertsitateko Uda ikastaro ontara, eta lehenik eta behin eskerrak eman, Zaldibiko udaletxeari, alkateari, eta Landaola Gipuzkoako Landa Garapenerako Elkarten Federazioari, aurtengoa 7.-8. Uda ikastaroa delako, eta horrek erakusten du daukagun lankidetza honek zentzua daukala. Haman komunean ditugu hainbat helburu, eta helburu horietako bat da, edozein edo gizarteko edozein arlotako ezagutzen plaza bat sortzea. Gaurkoaren adibidea daukagu, nekazaritzako munduko personak elkartu zazte, baina baita osasungintzako persona asko zaudete bai hemen eta baita online konektatuta ere. Eta Iñakik esan duen bezala, gaur egun elikadura osasungarria, jasangarria, gertukoa bilatzeko asmoz edo elkartu gea hemen. Uda ikastaroen beste helburutako bada, hirietaz gain, herrietan ere uda ikastaroak egitea. Eta hauei uda ikastaro ibiltariak deitze dugu, gaurkoa udazkenekoa, baina. Horren adibide daukagu, gaurkoa, Goizane zentruan egiten deguna, hurrengo astean Ordizin egingo den beste uda ikastaro bat, Beasainen ere egiten deguna, eta Hondarribin, Bizkaiko zenbait herritan ere egite ditugu uda ikastaroak. Gure helburua da gerturatzea, ez? Hirietatik beste herrietara ere bai gerturatzea. Eta, hau esan da, espero dut, gizarteko agente ezberdinen bakoitzak bere ikuspuntua ekarriko dula, eta, aurtengo gure irudi birakariak digitalean ikusten denean irudi birakari bat da, eta irudikatu nahi du nolabait, lorea ikuspuntu ezberdinetatik ikusi daitekela, eta segunta nun nagon, lorearen leku batetik edo bestetik ikusi dezaket errealitatea. Eta gaur ere hori egingo ez dute bakoitzak lorea
ikuspuntu ezberdinetatik ekarriko ez dute, eta hori dena aman komunean jarrita, balorearen ikuspuntu errealago bat emango dezute, ez? Bueno, espero dut ikastaroa interesekoa izatea, eta, gustora egotea. Eskerrik asko. Mila esker, Maider, eskerrik asko. Iñaki Elkarrestak agurra luzatu digu, Maider Kortajarenak ere bai, eta Zaldibiko alkatea hementxe dugu. Joritz Berra, Joritz nahi duzunean, gietorri. Ongi etorri denoi Zaldibira, eskerrik asko bai Landaolari eta bai Euskal Herriko Unibertsitateari, pixkat Maiderrek esan duenaren hildotik, akademia probintziara ere zabaltzeagatik, ez bakarrik Miramar Jauregi zoragarrian gehatzeagatik. Nik uste garrantzitsua dela, batez ere landa inguruneari dagozkion gaia tazari gerala, benetan landa ingurunera etortzera, ez gehatzea iritik egiten den diskurtso bat bezala, edo akademiatik bakarrik egiten den diskurtso bat bezala, eta, benetan, zerbait ikasten dugun eta baliagarria den zerbait ateratzen dugun gaurko saiotik. Nik uste gizartean badagoela uste bat edo askotan aipatzen da bertako produktuen aldeko joera ikaragarri bat balego bezala. Ez dut uste gero, ez dakit datuak ikusiko ditugu, baina datuek eta hori adierazten dutenik, ez da ekoizleek hori adierazten dutenik. Espero dut benetan horren aldeko kontsumoa edo bultzatzeak ekarri dezakela baita ere horren aurretik egongo litzateken oina edo ekoizleen oinarri hori zabaltzen laguntzea, kontsumoaren trakzio gaitasunez agian ekoizle berriak sortu ditzakegulako. Eta ikasten dugun eta etorkizunerako klabeak ematen ditugun gaurko saioak. Eskerrik asko. Mila esker Iñaki, mila esker Maider eta mila esker Joritz. Esan bezala, agurren ondoren lanean hasiko era eta horretarako lehenbiziko hitzaldirako egin zuzen ere Arantza Madariaga gonbidatuko dut. Arantza, hurbilduko gara, bai? Arantza Madariaga Elika Fundazioko zuzendaria da eta programan jartzen dizuen bezala hitzaldi bat eskainiko dugu oso interesgarria guztiak ala dira, baina pista asko emango dizkigu eta gero galderentzako ere bete izango dugu. Tarteka marteka horritxo batzu pasako izkizut, zenbat denbora gelditzen zaizun jakiteko, eta hola, bixat, bereiek ere aukera izan dezaten. Arantzak izango duen hitzaldiaren izenburua da, elikadura osasungarri eta jasangarria sustatzeko tresnak. Zer moduzko tresna ditugun eta hori guztia azalduko diguzu. Ongi etorri eta mila esker. Eskerrik asko zuari. Lehenik eta behin, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Beti da plazer bat niretzako Landaolak eta kasu honetan bai Euskal Herriko Unibertsitateak antolatzen daben ikastoetara etortzea eta gaia zoragarriz da. Ez da erresa, nik ez dute ekarriko soluzioak, nik apurben nahi dutena da provokatu bai debatea edo hausnarketa badanan artean eta beti dekot kostumbrie etxeko lanak ipintiko danantzako, ez da? Bai niretzako, bai kasu honetan Eusko Jaurlaritzako, bai baita agente guztientzako, zen nipentzate dut honen inguruan dana dekogula zer esan asko eta zer egin asko, ez da? Ni lehenengo hasiko naz, bai datuekaz, ez dakite ondo ikusten badira, azkenian hau da gure egoera edo hau da diagnosia, ez da? Guk azkenian elikaduraren kateak suposatzen da gure produktu gordinaren 9,9%, eta hor sartzen dira sektore guzti horrek. Orduan, ikusita zer suposatzen dauen, ikusten dugu bebai, gerota gitxiago garela, ez da? Produktu gordinean intzidentzi gitxiago dekogula eta indar gitxiago dakogula. Egize da, bitartean aukin genduna bebai pandemiak eta horrek eragine handia aukin dau, batez be sektore batzuetan, ostalaritzan eta
merkatu edo distribuzio arloan, baina egia da, 2015ean ginela 10,7 eta oin garela 2020, oin pasadan urtean 2023an 9,7. Hori da egoera, ezta? Bebai, lehenengo sektoreari begira, azkenean produktu gordinaren 0,84 gara. Osea, gotezan ekonomia guztia ikusita, suposatzen da hori dela sektore, nekazal sektoria, edo, nekazaritza eta abeltzaintzan, horren 0,18 eta gero arrantza 0,26. Eta enpleguen aldetik, suposatzen deu lehenengo sektoreak 10.000 eta piku enplegu Euskadin, eta hori berantza doa. Osea, azkenean hori da bebai egoera. Lehenengo sektorea ikusita nekazaritza, abeltzaintza eta baita basogintzak gestionatzen deu gure lurraldearen 83%. Osea, gehien bat gure eskuetan, lehenengo sektoran eskuetan dau gure lurraldearen kudeak eta baina hori da porcentaia ikusten dozue nekazaritzak eta abeltzaintza suposatzen daben 11% eta basogintzak 61%, eta lurraren erabileran bakarrik 12% da landatuta edo kultibo esaten da ona, eta barazkiak edo halako produktuak ipintzeko tokia. Hori da porcentaia. Osea, gure nekazaritza eta 12%an bakarrik 12%, lurraren 12% erabiltzen dabe aktibitate hori aurrera eramateko. Ez dakit ondo ikusten bada, gero hori danak dekozue bebai eskuragarri hau, ikusten dozue adinaren asuntoa, ezta? Azkenian zensoa ez dago eguneratute, egiten da, tokatzen da uste dut, datorren urtean berriro zenso agrario deitzen dana egitea, baina, 2020an, ikusten dozuen nundin ora dabizen, adinak, ez da, gure sektorean. Gehienak ja, 40 eta 65 urte barruan egongo dira, osea, keia batzu ja, 4 urte gehiago kingo dute, eta urrengoak ja dira, oraindino, nagusiagoak. Ikusten dugu, 40 urte baino gitxiauko nekazari edo abeltzaintzak dauzen pertsonak, bitzu zelako porzentai txikia dekogun, ezta? Eta hor dekogu erronka handia benetan aurrera egiteko gure sektorearekin. Gero bebai, ikusten dozue gehiena dirala autonomoak edo persona fisika dira ustiategien buru diranak, eta gero ja bebai ikusten dozue porcentaia apurbet zeintzu dira nekazaritza, abeltzaintza, mixta, gehienak, gure ustiategi gehienak dira abeltzaintza gehien bat, eta gero ja, nekazaritzan ikusten dugu bebai, ja bietan dauzenak, 13% izango dela. Egia da, badinotzuete datuak ez dauz eguneratute, ez teko guz orain dino eguneratute, baina ikusten dugu bebai gitxi gora bera zein dan tendentzia, eta hor, porcentaiak segurazkiz dira bajatuko dirana dira ustiategien zenbakiak, baina gitxi gora bera hori izango zen distribuzioa. Gero, data handia dira, baina, nahi da bena gero aztertu, hor dago, ez da. Ja, hau izango zen industria arloan, ez da, burbet, eraldatze prozesuetan dabizenak ikusten dugu, hau da gure Euskadiko industria
elikagaien industria, ikusten dozue sektoreka dauela sakabanatuta, eta ikusten duguna da, azkenean, bajatzen ari garela, bai gure VAB da valor agregado edo, izango zan apurbet, zer suposatzen daben ekonomiarentzat gure sektoreak, eta ikusten dugu zelan, bada total industria agroalimentaria, hori da apurbet datua, ezta? Egia da, esportazioak ion egin dirala, gero eta elikagai gehiago esportatzen duguz, bebai asko datoz kanpotik, ezta? Produktu asko datoz kanpotik. Egia da, nahiko parekatuta dagoela, gu kanporatu badakizu eze produktu kanporatzen dugu zan, gehien bat edariak eta kontserbak eta lakoak, baina porzentai handia da, eta oreka hor da bil, bai alanda guzti be asko hartzen dugu kanpotik eta importazioa bebai asko dira. Orduan, industria mailan hau da bebai gure sektorearen egoera. Hau ja 2022ko datuak dira, ezta? Baina, porcentaje eta diru arlotan edo ekonomikoki hau suposatzen da gure industria, Euskadiko industria osoaren inguruan. Onja, horre datuak ikusita, da egoera hori dala jakinda, nik ipini dute zor, batzuk, erronka batzuk dako zenak gure sektoreak lehenengo ekoizteko. Ze lehenengo ekoiztu egin behar da, eta gero saldu egin behar da ekoizten dana. Eta horregaitik, apurbete bota dote zorrek, gehiago bai egongo dira, bai holan apurbete ikusterakoan, ni pentsaten dut oso garrantzitsua dala bai apurbet subsektore edo sektore guztien, azpisektore guztien arteko bai lankidetza lortzea. Azkenean beti ikusi dugu apurbet urrunduta gabizela adibidez nekazaritza eta abeltzaintzan artean, edo adibidez bebai, ezta, gure sektore potentea dekogu edo handia dekogu pentsuen eta animalien janarizen arloan, eta askotan ez da lotunda gure lehenengo sektorarekin, ezta. Horrelako loturak edo horrelako elkarlanak bultzatu egin behar dugu, azkenian bebai, gure adibidez, pentsuak eta eiteko, zelan da, lehen gaiak kanpotik etorri dira, ikusi dugu zelako eragin aukin daben Ukrainiako gerrak gure sektorean, ikusi dugu zelan gure lehen gai pila bat kanpotik etorri zerala, eta horrek eragin aukin dau sektorean, eta kasu honetan, animalien janarizen sektorean adibidez, presioak asko ion dira horren arabera. Igual pentsa beharko zan bebai, aldan neurrian, aberamen horren lehen gaiak produzitzeko gai bagara. Hasi da, araban ari dira ja produktu batzuk ekoizten pentsuak eta animalien janariak egiteko. Baina, ni pentsateot horren loturak bebai bultzatu behar dugu zela danan artien, apurbet, bultzada bat emateko sektoreari. Hemen apustua produzio ekologikoa edo ekologiko ekoiztea, azkenean hori Europati dator, tendentzia hori, behartute gaoz bebai ekologikoa gerota gehiago produzitzeko, bai harinako legealdian eta baino bebai oingo legealdian jarri da helburu moduan haunditzea ekoizpen hori, 8tik 25 pasatzea, ez da izango erreza, ez da erreza ekologikoan ekoiztea, eta gero eta ikusten dugu urtea pasa, haunditzen da, baina ez da haunditzen nahi dugun neurrian, eta horbe apostua egin beharko dugu sektoreak eta besteak lagundu egin beharko
beharko dugu. Digitalizazioa eta formakuntza, bueno, hori ja entzun da gabiz aspaldion, digitalizazioa danan erronka da, bebai, kasu honetan lehenengo sektoreara lotunda, azkenean bebai, pentsa behar dugu digitalizazioa eta teknologia lana erresteko tresnak dirala. Azkenean ez da inor ordezkatzeko da, lana erresteko eta hor dago presiziozko nekazaritza pila bat tresna, ikasien birko da, danari kostaten jaku ikastea, baina azkenean bebai, lagundu egiten dau bebai, aktibitatea erosoago eiteko eta askoz be efizientzia gehiago lortzeko gure lanean. Adaptazioa, exigentzia ingurumen, Europati dekogu Pakto Berde edo Pakto Berde horretan dana dira, ikusten dugu da irakurtzen dugu da dana dira exigentziak eta neurriak eta gauza, baina egia da, horti doala, legediak batzutan igual atzera pauso batzuk emoten dagoz momentu batzuetan, baina azkenean horretara joan behar gara, orduan moldatu egin behar gara. Badakigu adaptazio asko egin behar dirala eta askotan ez dela zaila, baina bai edo bai hori da etorkizuna. Eta gerota jasangarriagoak izan behar gara eta ekoizteko momentuan bebai hori kontuan eukin behar da, bebai joateko olatuarekin eta gu olatuaren kontra ezin gara joan behar gara olatuarekin. Eta hori doa lotunda bebai aldaketa klimatikoak dakazen ondorioari aurre egiteko, bagoaz ikusten ze ondorio deko zen aldaketa klimatikoa, gerota zailago izango da produktuak ekoiztea, gerota zailagoa da kudeatzea lurra eta lur hori produktiboa izatea, ze batzutan dekogu ur falta eta bestetan dator, derrepente ur guztia dator, eta ez bata ez bestea ez da ona eta horre bebai eragina deko, bai horreri be aurre egin beharko dako, horretarako badau bebai jentea lanean, gu dekogu bebai zentro teknologikoak eta laguntza ongo da aurreri aurre egiteko eta gure produkzioak askoz be gogorragoak izatea eta adaptatzeko bebai datozen aldaketari. Baina hori be hor dago eta ekoizteko momentuan hori be kontuan eukin behar dela, erronka handia dela ekoizleentzako. Nola ez, aldaketa edo gazteak zelan ekarri gure sektorera, ikusi dugu zeintzu diran datuak, zelan erakargarri gazterei sektore honetara. Teorikoki, además, beti irudia da sektorea oso sufrimento handiko sektorea dela eta egia da ez dakit askotan bokazioa bai behar dela, beste lan batzuetan bai ez da bakarrik gustokoa izatea edo ez, edo dirua irabaztea edo ez, bai apurbet izan behar da bai bokazio puntu bat, eta nik betzate dut bai lehenengo sektorean egoteko eta landa eremuan bizitzeko eta bizi proiektu bat eiteko bai bokazioa edo gustoa bai eukin behar da. Eta lortu behar dugu gazteak erakartzea eta horretarako bultzatu behar dugu askoz be erosoago izatea aktibitate hau eta benetan bizi proiektu bat bai posible izatea bai nekazaritzan eta bai abeltzaintzan lan egiten badugu, eta hori erronka handienetariko bat. Ez dut ipini lehenengoa, baina bantana dakigu hori hor dagoela, Gero, produktuaren diversifikazioa. Azkenean, bezeroat gerota exigenteagoa da, gerota eskuragarriagoa dekoz pila bat produktu, globalizazioak horrelako guzak karten dauz, edo zein lekutako produktua deko guz eskuragarri, eta horret derrigortuten dugu bai produktuei berritzaileak izateko, edo diversifikatzeko, edo beste balore bat emateko euren produktei.
ezta? Hor, egia da, azkenengo urteetan, eraldaketa arloan eta transformazioan pauso asko eman dirala, gerota ekoizle gehiago pasa dira ez bakarrik produktua ekoizten, bazik eta produktu horreri edo eraldatzen edo beste transformatzen, balio gehiago emateko, eta hori da bidea, ezta? Eta bebai da, ikustea adibidez, aldaketa klimatikoak gauza txar asko dekoz, baina egia da bebai, igual emongo dozkula aukerie bertan beste produktu batzuk ekoizteko. Igual lehen inoiz ezin izan diranak ekoiztu, oin aldoguz ekoiztu. Horrek aukerape aprobetxa egin behar dugu, eta gerota produktu desberdin gehiago ekoizten alegindu behar gara. Hau komenta dut apurbet bebai, lotunda bebai abeltzaintzagaz, apurbet animalien elikaduraren lengaiape bai, bertan aldan neurrian albadoguz ekoiztu, gerota dependentzia, kanpoko dependentzia txikitu egingo dugu, eta irtera emongo txegu bebai bertako produktoi. Gero hor, ez da ikusten, baina da, animalien ongizatea, hori bebai erronka bada, ze horrepe suposatzen duz aldaketa batzuk, egize da gure abeltzaintza kasu honetan estensiboa dala, bai alanda guzti bebai kontuan eukin behar da, animalien ongizatea, ze hori baloratuta dago, edo bentzet hori esaten dabe konsumitzailea, gero ikusiko dugu urrengo ponentzian aber zer dinoen eta gero zer egiten daben, baina kontuan eukin behar dugu hori behor dagoela eta horreri behutzi egin behar dugula. Eta gero beste erronka handi bada, konsumitzaileak, azkenean gure produktuak konsumitzaileari zuzenduta dagoz, eta konsumitzaileen habitoak edo konsumo habitoak aldatu egin behar dara, eta hori bebai kontuan eukin behar da ekoizten dugun momentuan. Baina gero ez dator bakarrik ekoiztea, gero ekoizten dugu zen produktu horre bebai merkaturatu egin behar dugu eta nonok erosi egin behar dauz, ezta? Eta hor, hori pini dutez pila bat erronka, baina nik azpimarratzen dut beti konsumitzaileak desezagutza handia dekoie produktu bat ekoizteko zer egin behar da nagine, oza, ni beti izaten dut bakarri begiratzen dela askotan presioa eta ez da begiratzen atzean dauen balorea. Eta gure eskuetan heltzen dan produktu horren ze ibilbide eukin daben aurretik eta ze suposatzen daben produktu bat ekoiztea. Da hori ez badugu ulertzen edo hori ez badakigu ez dugu baloratuko tomate bat gure eskuetan dekogunien bakarrik ikusiko du tomati eta presioa. Eta hori baino gehiago da. Eta ni pentsatzen dut hori be, arazo handia da, ulertzeko bebai askotan, zergaiti bertako produktuak beste produktu batzuk baino garestiagoak izaten diran. Hori ez badugu ulertzen eta kontekstua ez badugu ezagutzen, hor desabantai bat dekogu edozein beste produktuen aurrean, ezta? Eta hori ni pentsate dut, garrantzitsua dela bebai, aber zelan egiten dugun hori aurrera egoteko. Gero bebai, batzutan igual azpimarratzen dugu eta kanpaina asko egiten dira bertako produktuak edo kalitatezko produktuak eta beti azpimarratzen dugu bai kalitatea, gure produktuen kalitatea, bai gure bertako produktuak dirala, baina igual indar gehiago edo gehiago azpimarratu behar dugu bebai, produktu horrek ze eragindekon gure bai gure ingurumenean, bai gure ekonomian eta baita gure produktoren bizitzan, ezta? Eta ni pentsatzen dut igual beste marketingen aldetik igual gehiago azpimarratu behar dugula hori, jenteak apurbe bebai beste begi batzuekin begiratzeko bertako produktuak eta erabakitzeko aldan neurrian bebai erostea. Lehen komenta dugu, jentiak,
aurrean edo oso erakargarri deko edozein momentutan edozein tokiko produktuak, eta orduan ez dabe baloratzen temporada momentuko garaiko produktuak dirala, edo bertakoak edo freskoagoak dirala, azkenean ikusten da benean pila bat produktu, ez dira konturatzen, tomateak abuztuan bertakoa dirala eta freskoa dirala, edo zein beste momentutan jaten diran tomatea baino. Horre gauztak, konsumitzaileak askotan ez dauz kontuan eukiten. Eta horre gauza bebai kontuan euken behar dirala. Garaiko produktuak freskotasun handikoagoak dirala. Eta hori, erosteko momentuan jakinen behar dabe. Eta zelan komunikatzen dugu hori, edo zelan jakinen erazten dugu hori gure kontsumitzailea. Ez da begiratzen nungoa diran produktuak. Askotan, esaten dabe, konsumitzaileak igual esaten dabe, ez dala ikusten edo ez dagoela informazioa edo ez dabela topatzen, baina begiratzen dabe, benetan nundik datozen horrek produktuak edo ez dabe nahi jakin edo ez dotxe sola edo ze pasatzen dan. Batzutan, atxaki bada, ze badakigu Euskadin tomatiek abenduan igual ez dirala izango hurbilekoak, bai agentia tomatia nahi dauz, azkenean akostumbratu da urte osoan tomateen ensalada jaten, eta ez dutxo asola nundik doan. Baina bebai begiratu behar da, eta hor azpimarratu egin behar dugu bebai, nungoa diran ikustea. Beti dauz justifikatzen segaitik euren produktua garestiagoa da, ezta? Eta horregatik dinot, agentia kontekstuan sartu behar da ze suposatzen daben produktuak ekoizteak, ezta? Eta hori igual egin beharko genduke danan artean bebai apurbet hori, relato hori edo inglesez esaten da storytelling, baina oso lar erabilita da bebai konzeptu hori, baina apurbe bebai, ez da beti justifikatu behar segaitik garestiagoa da, ja jenteak ulertu beharko eban segaitik dan garestiagoa segun eta ze produktoren konparatuta, ez da. Gero bebai egia da, azokak eta gerota jente gitxiago deko, gerota produktore gitxiago, baita gero eta konsumitzaile gitxiago hori da, apurbet, ez dakigu zein dan lehenengo arrautza edo joa, ez da. Azkenean, habituak aldatu egin dira, ja jentea igual merkatuek deko iesen ordutegizetan lanean dago, edo ezin da joan, eta horregaitik doaz gitxiago, eta konsumitzaile gitxia dagoelez, igual produktore gitxia doaz. Edo produkte gitxi doaz, eta orduan ez da erakargarrize konsumitzaileentzat. Geuzie da, kasu honetan, merkatu bide labur baten bezala edo ohiturazko modu bezala, ez da beran momentu hobienetan, eta hori kontuan eukin behar da, bai. Topa behar da beste modu batzuk, edo aldatu behar dira merkaturatzeko bideak. Egia da, gerota bide desberdina bebai ari direla ekoizleak bilatzen, baina, ni pentsatu dut danak dirala onak eta dana bultzatu behar dirala, ez da. Gero beste guza bat bebai kontuen eukin behar dela da, konfusio asko dekola bebai konsumitzaileak. Azkenean, konzeptu horrek ekologikoa, lokala, bertakoa, naturala, azkenean horren atzean askotan egoten da, iruzurra bebai askotan, eta edo bentzet erabiltzea konzeptu horrek apurbet, oso frivolidade punto bategaz, ez da? Naturala zer da edo lokala zer da, lokala ganera konzeptua berabe, segun norentzako ez da argi, baina, konfusio horipe ez da honaz. Azkenian, jentiak ez daki batzutan produktu horren atzean zer dauen edo zer ez dauen, ez da? Eta gero, bebai, egia da, eta hori datuak esaten dabe, krisialdietan jentiak
kentzen dau elikagaietik, ezta? Osea, azkenean ikusten dugu krisialdietan eta jentiak euren gastua murriztu behar da benen, ez daki zergaitik, ez eta oso ulergarri baina elikaduratik kentzen dau eta horrek azkenean eragina deko, ikusten dugu marka zuriak eta aurrera gorantza doaz, azkenean doa merke dauzen produktua edo merkeagoak diran produktuen gana, ikusi bari beste atributo batzuk edo beste gauza batzuk. Orduan, ez bakarrik ekoizteko, baita bebai gero saltzeko, erronka eta arazo asko deko guz, ez da, momentu honetan. Zelan aldugu lortu bai bizibilizazioa eta bai konsumoaren haunditzea eta mejoratzea, ez da. Lehenengo, komenta dutena, konzeptua, produktu lokal edo bertako produktuaren konzeptua legalki bez dago argi, da horrek arazo asko ekartzen dauze askotan, ez da. Hor debate legala dagoz eta hor konzeptua berabe ez dago argi. Baina ni pentsateot, errepika egin behar dugula, bai edo bai, eta danen artean bertako produktua ona dala. Eta ona da, arrazoi asko gaitik. Lehenengo, bertako herriko ekonomia eta gure sektorearen etorkizuna bermatzen dauelako. Baina ez bakarrik horregaitik. Baita gure lurra, gure planeta, laguntzeko, nahiko alperri galdu dugu eta nahiko kukilduta dugu, baina, bentzet, planetaren eta lurraren egoera hobetzeko dala. Eta gero, beste gauza oso garrantzitsua da. Gure produktuak, bertako produktuak, ematen dabe produktuak onuragarriak ez dira osasuntzua eta bebai da jasangarria. Eta hori azpimarratu egin behar dugu. Azkenean, produktu fresko bat askoz be osasuntzuagoa da, ez dakit nondik etorri da produktu bat baino. Produktu freskoa, bertako produktu freskoa askoz be jasangarriagoa da, ze, beran ibilbidean askoz be CO2 gitxiau edo zein kasu gure ingurumenen kontrako eragin gitxiago okin dabelako. Hori oso garrantzitsua izan behar da. Baina ni pentsatzen dut, azkenean, jentea behar da bela bebai informazioa. Guk etzaten dugu beti, edo, nik hori ez dakite, nik beti esaten dut, erabiltzen dute alduntze konzeptoa edo zein gauzatarako, danetarako, zini pentsaten dut garrantzitsua dala, baina kasu honetan, nik pentsaten dut, elikadura alduntzea oso garrantzitsua da. Jentiak eukin behar dau informazioa, formazioa eta benetazko informazioa. Segia da, hoien edozeinek esaten dugu edozer gauza elikaduraren gaien inguruan. Además, esaten dabe kasu batzuetan edozer barbaridade asko, eta ez da pasatzen ezer, son medioak hori bebai lagatzen dabe, baina jentiak eukin behar dago informazioa erabaki honak hartzeko. Eta niretzako hori empoderamiento alimentario elikadura alduntzea oso garrantzitsua da, bebai gure helburua lortzeko, azkenean baloratzeko zergaitik kontsumitu behar dan bertako produktua, eta horrek zelako eragina dekon bai gure osasunean, bai ingurumenean eta baita ekonomian. Ez deko zer ikusirik soberania alimentaria, sostenibilidad alimentaria. Hori tresna bada beste guztira heltzeko. Elikadura alduntzea da, tresna bat, benetan gure elikadura askoz be osasuntzuagoa eta jasangarriagoa izateko. Da, informazioa aukitea eta gero ja erabakiak hartzea informazioan arabera. Gero bakotxak egiten daun nahi da bena, baina egia da oso garrantzitsua dala hori, formazioa, informazioa erabaki onak hartzeko. Eta beste gauza bat, hau ez da baten arazoa eta konponbidea bez da izango batena. Oin paktuak eta modan dauz, ezta? Osakidetzaren aldeko paktoa, eta
paktoak modan daoz, eta nik egon abe paktoa ekarko dut. Ze azkenian, gure elikadura ekosisteman, bakarrik euskal ekosisteman, ja hortik kanpora begitu bari, bakarrik gurean agente pila badauz. Eta gure katea lehen izan dugu ez dekola eragin handirik igual produktu gordinean, baina egia da oso garrantzitsua dela guretzako. Eta nik azpimarratu dotez, apurbet ekosistema horren daozen agente batzuk, gero aparte gehiago ongo dira, bai horrek dira gehienak. Eta danan artean, pentsaten dut lortu behar dugula helburu hau, ezta? Produktua lehenengo ekoiztea, eta errentagarria izatea ekoiztea, gero ezagutza ematea, eta gero jentia konsumitzea. Danan artean, pentsa behar dugu zelako sistema nahi dugun, adostu behar dugu sistema bat, eta gero konsekuenteak izan behar gara danak akordio horretan erabaki dugunagaz. Ez bakarrik sinatu, baizik eta gero egin. Horretarako, agente guztiek dekoie zeregina. Eta hasiko naz industria edo eraldatze sektoretik, ez da? Horre, egia da, Euskadin eraldatzea industria transformazioa oso enpresa txikize direla gehien bat, handiak gitzi dira, baina eragina bebai dekoie sektorearen. Eta orduan, trakzioa izan behar dabe. Azkenian, lehen komenta dugun, lehen gaiak eta hemen lortzen badira, bertako eraldatze edo bertake industrian erabiltzeko, horre behi suposatzen dugu trakzio bat eta bultzada bat lehenengo sektoreari. Karo, hori egin behar da akordio batzuekin. Hemen badakigu, barazkia, landarak eta ez dira urteten egun batetik bestera, planifikatu egin behar da, eta horretarako bebai segurtasun bat eukin behar dau ekoizleak. Eta hori landu behar da, bai lehenengo sektorea eta bai industriaren artean. Edozein negozio edo beste sektore batzuen moduan, kontratuak egin eta segurtasun bat ematia bebai. Bai hori landu egin behar da, eta industria, gero eta industria gehiago dau, ez dira oso handia, baina gero eta gehiago dau, baina bertako produktuen bebai izan behar dira industria horren lehengaiak eta hori balorean jarri behar da. Eta bebai industria jarri behar du balorean benetan hori, nundi datorren lehengaiak eta produktua nongoa dan. Eure bebai egin behar dabe, hori, marketing hori edo azpimarra hori, badeko guz, gu badeko guz, Eusko Label eta badeko guz pila bat kalitatezko sigiluak eta markak, horreri esker kasu batzuetan lortu da bertako produktuak oso kalitatezko produktuak itea eta marka eta ezagutza bat emotea, baina nibetzateot hori orain dino gehiago bultzatu behar dugula eta bebai industriak horretan lagundu egin behar dugula. Hor, dekogu, niretzako da adibide on bat gaztaien munduan, hor, aspaldian eta urte askotan bultzatu da Idiazabal gazta, horreri esker bebai, abeltzaintzan latza, ardia eta hori, gero eta dauz hartalde asko, eta gebai dauz gaztandegi asko Idiazabal egiten dabenak, baina zu galdetzen badozu, eta hori egin zan momentu baten, Euskadi mailan zema gazta konsumitzen dan, bakarrik 10% zan Idiazabal. Eta beste 80% beste edozein tokitako gazta izan zan. Eta horregaitik sortu zan bebai gazta berri proiektua. Ze, esaten duzu, beste badekogu, fidelizatuta entre komillas, 10% mota horretako gaztarekin, baina gure herriko konsumitzaileak bebai nahi dabe beste mota desberdinetako gaztak, eta erosten dabe beste leko desberdinetako batzuk. Segaitik ez dugu bebai guk hori ikusita,
ekoizten beste mota desberdinetako gazta batzuk. Eta hortik sortzen da gazta berri. Ikusita bebai gure konsumitzailea zen nahi duten, eta guk alegindu horreri erantzuna ematen. Eta hori da eredu bat, edonetzako adibide on bat bebai zelan egin behar dan prozesua. Hori industria aldetik. Ostalaritzan zergin handia deko. Atzo, justo, azkenean ipini dut, ezta? Oin borro dabil, zelan bertako ardoa ez da edaten Euskadin, Arabako upategia dabil zor arduratuta, atzo bebai kanpaina justo bat presentabien, marka bat eta aurkezten jentiak ezagutza edo jakiteko zein dan bertako edo Arabako ardoa, baina eske da, zoragarriz da, Bizkaian eta Gipuzkoan ez da edaten Arabako ardoa. Eta hor danan gaia da, baina ostalaritzan adibidez, atzo galdetzen zan Donostin, jentieri, zuk ze eskatzen dozu? Arabakoa eskatzen dozu? Ez, ni Rioja bat, eta emoten doztena ondo dau. Ez dut eskatzen bereziki Arabakoa. Eta ostalaritzakoari galdetutzien eta esaban, ez, niri Rioja esateztie, baina zuk zehaitik ez dozu emoten Arabakoa. Ez de oficio. Inok eskatu barik, segaitik ez Arabakoa, ez da? Hor lan bat egin beharko da, ostalaritza eta sektoreen artean. Zelan sartu tabernatan produktoa, eta ino bakarrik esaten denen Rioja bat, ematea Arabakoa, ez ematea beste Rioja desberdinetako ardoa, ez da? Horrelako gauza bebai, ostalaritzak azkenean preskriptore onak dira, bebai, eureka seguramente egin beharko da hori lana bebai, ez da? Hor suposatzen duen negozio kontuak izango dirala, eta presio gauzak, eta marketing, eta igual aspaldiko distribuidorak eta hor daoz, eta ni Bizkaia ezagutzen dut, eta badakit apurben nundi doan asuntoa. Baina horbe, preskriptore honekin bebai lan handia egin behar da, eta eurepe bai aprobetzatu behar dabe, euredekoien eskaparate hori bebai, bertako produktuak eskaintzeko, eta ganera, esplikatzeko bebai, eta esateko nungoa diran. Orduan, nik uste dut hortik egin behar dela lan handia eurek eta sektorea eta ostalaritzan inguruan. Eta dinoten nien ardoa, gotezan beste gauza guztizepe bai. Egia da askotan, konfiantzazko erlazio horrek sortu behar dirala, eta, hola egiten da, baina pentsate dut hemen, dekogula bebai aukera polita eurrera eiteko. Distribuzioa, merkataritza, hor bardine, trazionatu egin behar da, ze eure dekoie eskaparatea eta eure dekoie indarra, eta apurbet apostu egin behar dabe bertako produktuengan. Eta ordaindu bebai beran presioan. Ze askotan badaoz produktore batzuk gura udabela ez saldu, igual distribuzioari saldu baino lehen hau, ez da belako ikusten ondo ordainduta dauela euren produktua, ezta? Baina hori ezinezkoa da. Azkenean, bebai distribuzioa aldetik eta merkataritzaren aldetik, bebai ordaindu behar da hori, beran presioa, gera zuk ipiniko dozu zeure presioa. Baina hori pentsatu garrantzitsua da. Azken batean, gure konsumitzaileen habituak, gehien bak, doiez 15 konpraketzen, eta gehiena joaten dira merkatal zentro handietara. Hori da eskaparatea, hor da hau bebai gehien saltzen daun tokia. Gure produktuak egon behar dira hor, bai egon behar dira duintasunagaz eta euren tokian. Eta hori, pentsatu dut, bebai begiratu egin behar dugula, eta horbe danan artean egin behar dugula lan. Ze batzuetan, distribuzioak esaten du eurek aldabela produktu gehiago, bertoko produktu gehiago saldu, baina ez dotzi ezela eureri, produktoreak ez dabela nahi saldu.
Eta orduan dinozu, ze pasatzen da, zer pasatzen da, zuk aukera dekozu saltzeko bertako produktu gehiago eta ekoizleak ez dotzu saltzen zuri, hor erdian dagoen gai hori edo negozio hori bebai igual aztertu egin beharko da, segia da, konsumitzaileak orduan eskatzen da biela produktua. Orduan, ezinezkoa da eskaintza egotea eta ez egotea gero produktua. Instituzioak, dekogu pila bat lan bebai, ez da? Alde batetik bebai pedagogia, lehen esan dugu askotan kanpainak egiten dira, aspalditik egin duguz, bai egual, azpimarratu dugu lehen esan dugu moduan, kalitatea, eta ondo dau, ze kalitatezko produktua dekoguz, bai abeste gauza gehiago bebai bultzatu behar duguz eta azpimarratu behar duguz. Lotunda, pedagogia hori lotunda, lehen komenta dugun empoderamiento alimentario edo elikadura alduntzea, azkenean informazioa ematea jentiak egoteko. Konsumo erantzungarri edo jasangarri bebai impulsatu behar dugu, gero elikagaien katearen lege badao, hor ganean egon behar gara, eta hori bete egin behar da, ez da bena beteten, beran sanzioekin behar dugu, ekin beharko dau. Legeak askotan ondo dauz egotea, baina gero bete egin behar da. Eta hor ez da baten lana, hor katea oso luzea da, eta bata besteko lana bebai da, exigentzia maila hori eta errespetu maila hori kate osoaren inguruan egon behar da. Instituzioa dauz, bebai, begiratzeko, eta ez da benak betetzen, sanzionatzeko, baina egia da bebai horre errespetu eta kaso bada danan artien. Gero, lehen komenta duguna, azpimarratu behar dugu, ze suposatzen daben gure produktuak, azkenean, hortik kanpaina bat dau, dinona, si yo no produzco, tú no comes. Eta egia da, azkenean produktuak nonok ekoizten deuz, azkenean ekoizlea desagertzen badira, produktua desagertuko dira, eta gero, igual eskua burura botako duguz, elikagai barriak, artifizialak, ez dakizer, gero, berandu izango da, lehenengo, igual egin behar duguna da, gure sektoreari bermatu etorkizuna, produktuak ekoizteko, gero ez dau balio, esatea nik ez dut nahi okela artifiziala edo ez dakizer artifiziala, elikagaiak ekoizteko pertsonak horre eukin behar duguz. Eta horretarako, bizibilizatu egin behar da, eta hor lan handia dekogu bai. Guk instituzio moduan eta danan artean. Gero, komenta dugu bebai, lehen Eusko Label eta horrelako markak azkenean, egia da eskaparatean jartzen dugu zela, ezagutza ematen dabe, promozioa handia ematen dugu, baina dana bez dauz Eusko Labelen, edo ez dauz jatorrizko deitura baten, gero eta gehiago dauz, baina danak ez dauz. Eta hori be, landu egin behar da beste modu batera edo Eusko Labeleko familia zabaldu, beste produktu batzuetara bebai, edo beste marketing edo promozio kanpainak egin. Lehen komenta dugu ekologikoa, hor dekogu erronka handia, lehen gunien gure sailburuak aurkeztuan parlamentuan bebai urrengo legealdirako plangintza zein dan, berriro agertzen da lortu behar dugula 125 heltzea ekologikoan, hor badaoz planak, ekologikoaren planak eta daoz planak, baina horre lagundu egin beharko dako sektoreari bebai transizio hori edo bilbide hori erosoago egitea, igual trabak eta errestea eta zebestela ez dugu lortuko. Osea, horre erronka handia dekogu. Gero, hor aspalditik gabiz, merkatua, bertako merkatuak edo herriko merkatuak eta bultzatzen, horre egin beharko da bebai
beste bultzada bat edo beste hausnarketa bat, ez bakarrik gure merkatuak horrek asteroko merkatuak eta baizik eta merkatu finkoak, herrietako merkatu finkoak edo hiriburuetako merkatua bebai, izan behar dira bebai eskaparate bat bertako produktuenak. Ezin da izen, bai Bilboko merkatura, Riberara adibidez, edo Bretzara zoazenean, topatzea Barcelonan edo beste leko baten topaten dozu zen enpresak edo produktuak. Azkenean, izan behar dira benetan gure produktuan eta gure gastronomi kultura horren ezaugarri bat eta eredu bat. Hor lan handiz edekogu bebai. Azkenean gure produktuak bebai egon behar dira eskuragarri. Ikusi behar dira, edozein datorrenean gure produktuak lehenengo lerroan egon behar dira, eta gure merkatua bebai horren espilu izan behar dira. Orduan, hor, instituzio aldetin, hori bultzada hurbileko salmentari onartu genduen behingoz dekretua, baina dekretua ez da ezer, gero ez badugu benetan hori eroaten bai merkatuetara, bar feriziatara, bai merkatu handietara, merkado de abastos, apurbet hori izan behar da lana. Konsumitzaileak, bueno, berriro con la palabrita, baina ni bentsate dut oso garrantzitsua dala eurek informatuta egotea. Baina etiketak bai irakurri behar da beze, badakigu askotan etiketak letra txikizedeko hiela eta oso eskutatu dauzela. Baina etiketak esaten dutzu nundi datorren produktu hori eta gero bebai zure osasunari begire ze porcentaidekon gatza, azukrea, nutrientes kritikos esaten duguna, hori bekontuan eukin behar da. Etiketa oso importantea da produktuaren DNI hori. Eta hor, dekogu beharrezko informazioa jakiteko produktu hori jasangarria eta osasuntzua bada, hori da. Eta bezero moduan edo konsumitzaile moduan ohitu egin behar gara horra begiratu. Ez bakarrik hartun eta punto bakarri presioa begiratu eta topa informazio hori eta erabakia hartun segun eta zer jartzen daben etiketa horrek. Benetan erabaki erostea produktu jasangarrizek eta osasuntzuak. Ez bakarrik presioa begiratu bebai atzean dagoen balorea. Askotan gero, erosten dugu gauza merkeak eta merkea direlez penagitxe hau emoten dau botatzea. Eta hor dator bebai zauketaren asuntoa. Euskadin bakotxeko 111 kilo botaten doguz. Orduan, presioak altua dagoz, gero eta zailagoa da, garestiagoa da, erosketak itea eta gero hainbat produktu botaten dugu eta gehienak gure etxeetan. Orduan, hor ez gara oso konsekuenteak edo, orduan horre gauza bebai begiratu bera. Igual hobeto da gitxiago erosi eta hobiagoa izatea, erostea holan merkea dalako eta gero igual alperri galtzea, ezta? Horre gauza bebai konsumitzaile moduan. Gero, garaiko produktuak askoz osasuntzuagoa dira eta jasangarriago dira. Hori bebai errepika egin behar dugu. Eta gero beste gauza bat, elikagaietan inbertitzen dozuna, zure osasunean inbertitzen dozu. Eta hori azpimarratu eta errepika egin behar dugu, zeholan da. Ondo daue gure osasun sistema ondo egotea, baina egokiena da ez erabiltzea, edo bentzet erabiltzea aldan neurrian gitxiago, eta elikadura gure osasunean eragin handia dako, eta kontuen eukin behar da, eta konprak egiten dugu zen momentuan pentsa behar dugu gure osasunari gau bizela, produktu onak edo txarrak, edo garestiak edo ez garestiak, baina sartzen. Hor dau konzeptu bat, deitzen dana food is medicine, gerota gehiago entzungo da, eta gerota gehiago hasi da errepikatzen arlo guztietan, baina egia da, eta konsumitzaile moduan pentsa behar dugu elikadura osasuna dala, eta segun zelan elikatzen garen, hori gure osasuna olakoa edo bestelakoa izango dan, eta hori kontuan eukin behar da. Eta gero benetan, esaten dugunien apostua egiten dugula bertako produktue, bertako nekazarien aldekoa garena, ni gogoratzen az, zelan pandemia arloan,
pila bat konsumitzaile hasi ziren bertoko produktuak erosten, etxera eroaten ziren, hor hartu eman polita sortu zen ekoizle eta konsumitzaileen artean, eta pena handia da, pandemia amaituta gero, hartu eman hori eta erlazioari ez dela mantendu, ezta? Orduan, bueno, batzutan esaten dugu gauza bat eta egiten dugu beste gauza bat. Bale, sektoreak noski, euren lana balorean jarri eta komunikatu bebai eta bebai alegin gehiagoen esatez bakarrik ez dela produktu horren atzean dauena bebai egitea. Bebai, apurbet, igual batzutan oso sarratua gara konzeptuetan, igual pentsa beharko dugu gure gizarteari ekoizteko, igual modalidade desberdin batzuk egon behar dirala, ez da bakarrik ez nekazaritza ekologikoa, ez konbenzionala, pentsa beharko da bebai beste nekazaritza mota desberdinetakoak eta kombinazioak egitea, azkenean kopurua behar badugu eta gure ekonomiaren eraginean nahi badugu, bebai beste konzeptu batzuk bebai sartu behar duguz, eta ez da bata edo bestea da, danan kombinazioa, ze azkenean beti ikusko beharko dugu kanpotik ekartia produktuak. Orduan, garrantzitsua da bebai bertan ekoiztea eta modu desberdinak kombinatu egin behar duguz. Lehen esan duguna teknologia laguna da eta lagungarrize da, baina bebai ikesi behar dugu teknologia erabiltzen sektore moduan bebai gure ekoizpena hobetzeko eta gure lana bebai erresteko. Gero kontuan eukin behar da, ezin dugu esan bultzatu eta esan bertako produktua konsumitu behar dirala, gero ez badago nahiko. Horbe, igual elkarlana, elkarte moduko, elkarte gehiago bultzatu beharko dira, azkenean kalitatea ondo dau, baina gero kantitatea behar da bebai. Eta hor dekogu erronkak, jantoki kolektiboetan, eta nahi dugu sartun produktuak, hor kontuan eukin behar da, hor kantitatea behar dala bebai. Orduan, horretan inguruetan sartzeko, horretako kontestuetan hartzeko, bebai bermatu behar dugu kantitatea. Orduan hor, bai elkarte moduan edo bai danan artean, horbe lan handia egin behar dugu. Gero komenta duguna, sektore nekazaritza eta abeltzaintzan arteko elkarlana, niretzako oso importantea da, eta gero aldan neurrian eskugarri jarri bebai produktu lokala. Hoi topar beharko dira bebai, aliantzak, bentzete eukiteko gure produktuak eskuragarri nahi daben jentientzako. Horrek dira sektorarenak, eta bakarrik amaitzeko, hori, nik pentsate dut tresna onena dala danan arteko lana. Azkenean sistema bat gara, kate bat gara, bata bestearen laguntza behar dugu, eta hau danan artean konpondu beharko dugu, eta nahi badugu bertako produktuak ekoiztea eta bertako produktuak konsumitzea, danan artean akordio bat hartu beharko dugu, eta akordio horregaz gero aurre egin eta konsekuenteak izatea. Eta gogoratu hori hitze horrek, edo food is medicine, edo elikadura osasuna da, nahi dozuen moduan, baina nimetzateot hori oso importantea dela azpimarratzea jenteak ulertzeko elikadura garrantzitsua dela eta erabakia gure eskuetan dauela, zelako elikadura mota nahi dugun Euskadin eukitea. Eta, jazta. Eskerrik asko. Zitu gauza gutxi esan, Arantxak, sektorearen egungo egoera, landa eremua, populazioa, erronkak, produktuaren salmenta, gauza asko azpimarratu ditu. Orain, nahi duzuenak galdera egin dezakezue, eta 5 minutu ditugu, Arantxa, xeriko, nahi duzuenak eskubaltza, eta, ondoan zaudela aprobetxatuz, pixka bat, azkeneko sektorieko horren inguruko 2 puntuak atentzioa ditu diate. Laugarren puntuak esaten du, konpetitu behar dela kalitatean, prezioan eta kopuruan,
eta batu egin behar batasuna aldarrikatzen duzu, kompetitibitatea eta erantzukizuna aldarrikatzeko. Eta bestea, hain zuzen ere, produktu bertakoa, segurua, osasuntsua eta orekatua. Bai. Zein da formula? Nola lortzen da? Jakinikan, gero esan duzuna, osasuna, elikadura osasuna dela, eta bakoitzak gero konsekuentea nola izan behar du. Hakik gauzazko asko dira, Ez que momentu honetan, elikadura bakarrik alda izan, segurua, osasuntsua, jasangarria, eta hori dana inguratuta bertokoa. Zer bertokoak horre gauza guztia bermatzen dauz. Orduan horregatik, ezinezkoa da, eta horregatik errepika behar dugu askotan. Ezin da gauza bat bestea barik, gure produktuak eta osasuntsua esatea, asko esatea da, osasuna gero pertsona bakotxak beran egoera berezizedeko eta beran egoera da. Baina egia da, objetiboki eta printzipioki freskoagoa osasuntzuagoa da, beran propietate guztizek ordekoz, osasuntzako askoz behobeagoa izango da. Bertako produktuak dinozun, normalian, bai barazkiak edo freskoak eta horrek, bai Euskadin eraldatzen diren produktuak oso produktu onak dira. Orduan, nik pentsatu dut, nik hor argi dekot bertako produktuak, eta horretan gabiz danak alegintzen bentzet, ezta? Nik hori esaten dutenien, gero oso ziurra nazbe bai, elikadura segurtasunarekin, eta hori ni nahi dut pentsa jente guztiek hori argi dekola, eta seguru elikaduraren segurtasuna Euskadin bermatuta dekogula, zedanak horretarako lan egiten dugulako. Baina hortik aparte, gureak osasuntzuak dira, eta jasangarriak zen bertakoa dira, eta gure modu produktiboa oso jasangarria dalako. Orduan, hori errepikado, berda. Guk esaten dugu las 4 S's, saludable, sostenible, seguro, eta esaten dugu singular, baina singular esan da apurbet, bertakoa edo desberdino edo gurea, ez edo zein beste tokikoa. Eta elkarlana nik hor bai edo bai. Ez dau besterik, ez da bakarrik kalitatea eta segurtasuna eta osasuntzua, ez gero kantitatea behar danien hori bermatu egin behar da, eta segun ze kontestuetan lehen komentadotena, azkenean nahi badugu bebai, gero eta gehiago saldu, gero, ekoiztu egin behar da. Azkenean bestela, ez dugu bermatzen segun segusa. Eta adibidea hori jantokietakoa da, ez da? Askotan esaten dugu, jantokietan sartu behar dira bertako produktua, bale? Baina badekogu bertako produktu nahiko jantokietan bermatzeko bebai hori, jantokietan, igual lau jantokietan, bai, baina, klaro, hemen gabizene jantokietan, jantokiak euren beharra deko jese, eta segurtasuna da bat. Eta orduan, askotan hori bebai landu behar da. Ez banan, baina bai danan artean, apurbeta ber lortzen bada elkartasuna, bentzete merkaturatzeko produktuak, eta beste merkatu batzu zabaltzeko, edo beste aukerak emateko, eta gehiago ekoizteko, eta jentia bebai, segurtasun bategaz joateko bebai ekoizten, ez da? Gu nahi badugu jente gaztea erakarri sektorera, esan mitzezu bermatuta dekola unos mínimos. Ez que bestela inor ez da etorriko. Ze sufritzen edo azkenengo jakin barik euren produktua saldu badabez, edo segurtasun batez badekoie, normala da jentia atzera itea. Orduan, horregatik dinot, hemen danan artean lortu behar dugula sistema horreri bultzada bat ematia. Osondo, ez dakit galderari baduzuen, 2 minutu galitzen zaizkigu. Asko, baina. Bai, ez da. Garbi gelditu da guztia, antza. Nik bai badaukat beste gauza bat, eta xaxatu gozaitut beste behin. Marka txuria eta etiketa begiratzea esan duzu. Marka txuria egoera baten ondorio izan daitekela, eta gehiago da gutxiago, eta etiketa begiratzea. Begiratzen dugu, ez dugu begiratzen, zein da zure irizpidea? Ez da begiratzen. Egia da, batzutan ez dela erreza bebai interpretatzea eta hori ez da. Hor, ni dinoten nien pedagogia eta horre gauza dinot bebai askotan,
ondo azaldu behar da zer dan gauzak eta zer. Gu alegitzen gara, elikatik adibidez alegintzen gara, beti esaten ze gauza begiratu behar diran, bai edo bai, ezta? Nutriente kritikoa, gatza, azukrea, grasak eta horrek gauza begiratu behar dira, ze horrek deko zer ikusi osasuzanarekin. Bebai jatorria nundi datorren produktu hori. Egize da ez dela errez askotan, zuteko zu letra txikiakin ipintzen dabe, pila bat informazioa dau, eta askoz begehiago ipinten dau, no tiene gluten, ze batzutan ez dugu, inoke arazorik ez badoko zu glutenagaz, que no tenga gluten, no tiene ninguna. Baina, askotan horre gauza marketingek deko espazio gehiago, informazio importantie baino. Baina egia da begiratu egin behar da, eta ohitura hartu behar da, begiratzen eta erabakitzen bebai. Bai jatorria, zeintzu diran bebai osagaiak, eta bebai, horrek, nutrienteak eta osasunaren gaia begiratzeko. Eta ez da begiratzen. Eta, marka zuriak, etorri dira geratzeko. Eta marka zuriak egiten da biena da, azkenean, ekoizle txikien markak absorbitu eta galdu egiten dira, ez da? Eta, hori be pena bada, azkenien bebai, kompetitibea dea eta bebai apurbete galtzen da. Baina, hori, da distribuzio marka handien dekoien estrategia, baina ondo doa, segero eta gehiago marka zuria saltzen da. Baina, horre dira bebai merkatuen arabera, baina horri ikusten da bebai jentia presioa begiratzen da bela. Antza, Amazonak esaten zuen begiekin jaten dugula. Bai. Hala da? Bai. Baina begia askotan ez doa joan berdan tokire. Begia joaten da itxurara eta presiora. Ez dakit nora doan lehenengo, baina egia da horretara. Gero, buelta gitzik emotentzo produktuari, eta ni betzatu dut buelta emon behar dako, eta gero erabaki zer erosi eta da zer ez. Oso ondo, ordua bete dugu, galderaren bat balbukazue, bai, mesedez. Bai. Bai, unetxo bat. Zakit. Zaila izango da, seguru. Iñaki, nahi duzunean. Unetxo bat. Bai, mila gauza aipatu dituzu eta ez dakit nik bintzat aipamen bati nahi nuke hor paktu horrek sortuko luken zirkuloi oso handie ikusten da, baina igual zirkulo txikitatik hasi beharko litzeke paktuei sortzen. Eta bai, aipatu duzu, elikadurakaten legea, eta igual fokoa hasi beharko litzeke olako kontutan jartzen, batetik sektorea besteko neurri bezala hartzen dalako, eta hori nun reflejatuta ikusiko da baita ikusteke daulako bendik ez dakit. Behatokia hor dau, prezio batzuk ematen ditu ze beharko luken, eta ze ordaintzen den badakigu, orduan ez dakit, ekoizle eta distribuidoren arten hor bai dago nik uste landu beharreko bat, eta ez dakit, ararteko bat existitzen den bezala, ez dakit hor tarteko norbait egon behar don, baina nik uste bai hasi beharko litzekela lanketa importante bat iten, benetan ordaindu beharreko gauzak ordaintzen. Ze bestela gizarte osoa ez dugu guk asetuko gure elikagaiekin, ze nik uste maila txiki gotik hasi beharra okeu, ze guztien dut EAE mailan ardoa dela estente danetako gauza bakarretakoa, eta ardotik ez gara biziko. Eta ez dakit. Eta gero baita aipamen nahi nuke Gipuzkoan bertan daukeula, fabrika bat sortzen nahi dana haragi artifiziala sortuko lukena, eta ez dakit, kontraesanare bada gure instituzioek baita babesa ematen diote neurri baten diru laguntzekin olako fabrikei, eta ez dakit, gizarten ez da alako debateik sortzen, baina lehenengo sektoretik ikusten da horren kontra burrukaita oso zaila ikusten da, ze egunerokotasunen lanen zuaizea produktu bat lantzen, ingurunea zaintzen eta
balore ezberdinek behintzet ikusten ez dienak baita lantzen, eta halako industria batek dauken marketingekin ondon jarri daike naturala dela, o kaltik sortzen ez doan produktu badala, eta ez dakit, hor babes asko behar dela nik usten dut sektoreek behar duna. Toixen, ez dakit. Azkenengo hasiko naz. Bueno, ni pentsate dut, kontrasana ez dala, ze batek ez dutzo bestirik entzen. Ze bebai dauz diru laguntzak abeltzaintzarako eta osea, gote esan, lehen komenta dutena, azkenean sortuko dira honelako honelako iniziatibak, honelako gauzak, laguntzagaz edo laguntza barik, ze azkenean ez badau elikagaiik naturaltasun bategaz ekoiztute, artifizialak izango dira, ze jentiak jatea behar dago. Orduan, asuntoa da lortzea benetan abeltzaintza aurrera egitea, bertako, haragiaren kasuan, hemen konsumitzen den haragiaren, hemen memoriaz nabil, baina 60% kanpokoa da, bebai. Orduan, hemen konsumitzen da, ekoizten den haragi baino gehiago. Orduan, hor margen asko dekoguz, nahi badugu bebai lan egin. Orduan, kontrasana, ez, hori da, etorkizuna bebai horti dator, baina gu bermatu behar dugu bebai dekoguna. Bai hor margena da, hor kompetentzirik nik ez dut ikusten. Ze azkenian, niretzatu dute, horren dino jentiak argi dekola zer nahi daben jan, eta hori bermatuko dauela. Baina egia da, etorkizuna horti doa, elikagaiak modu naturalean, entre comillas, ez badira ekoizten, azkenean beste forma batzuetan ekoiztuko dira. Hoi momentuan be, jentiak ez dau jaten haragirik, eta gero proteinasko pilula jaten dau azkenean, artifizialki elikatzen dira. Orduan, hori etorkizuna da, gustokoa edo ez da gustokoa, hori batzuk erabakiko dabe edo pentsako dabe, baina ez da kontrasan bat, gauza bat bultzatzea eta bestea bultzatzea. Egin behar duguna da, gerota, bertan, haragi gehiago ekoiztu, gehiago konsumitzea, lortzea bebai, bertako haragia konsumitzea, eta horretarako margen handiz dekogu, ze badinotzut, 60% kanpoti dator. Orduan, hemen jaten dugu haragize. Orduan hor, aukera bat dau, baina egin behar da. Orduan, kontrasanik ez da. Hortik, beste gauza bada, ze etorkizundeko horrelako industria batek, edo exitoak ingo badabe, edo egingo badabe, edo ikusko dugu. Baina kontrasanik ez da, azkenean etorkizuna, bebai, hor dao, eta horren kontra ezin gara. Gu bermatu behar dugu bertan ekoiztea, eta sektorea egotea, ez fabrikak egotea, sektorea egotea, elikagaiak ekoizten. Hori da, gu bermatu behar duguna. Beste guzak dira, mas anekdotikaz de momento, denporiegaz, ez dakiz ere izango da, baina momentuz anekdotikaz dira. Eta gero, bestea komentadozuna noski, hemen, baina horregaitik esan dut, trakzio hori izan behar da, baina modu egoki baten, eta presio duin batzuekin. Ezin da izan, ez geratzea beste remediorik bastakit distribuzioan edo saltzeko zuen produktuak, hor danak irabize behar dabe, eta danak eroso egon behar dabe errelazio horretan. Eta katearen legeak, katea legeak, horren dino, deko ibilbide bat, eta hor, ipini beharko dira tresna asko, informazio okiteko, behatokiak informazioa emango deu, baina, hor belandu egin beharko da, produkto bakotxeko informazioa, gero eta produktu gehiago sartu beharko dira behatokian, baina ez bakarrik hori, gero bermatu behar dugu bebai, beste urrengo kateak errespetatzea bebai, gauza guzti horrek. Orduan, ni bentsate dut, horreitik esan dut, azkenian danak ez badugu sinesten, zati batek sinestuta ez dugu lortuko zer, ze topako duguz gero oztopoak
aurrera pausoetan. Orduan, dana pentsa behar dugu, zer nahi dugun, zelako modeloa nahi dugun, eta benetan bakotxa beran satia bete behar dau. Baina lan handia deko gurretik, hori noski, baina danok, Osea, instituzioak, sektoreak, beste agenteak, hemen sistema oso handia da, eta danontzako dauz etxeko lanak, eta bueno, hau bakarri da hasiera, parece mentira, baina dekogu ibilbide luze bat egiteko danan artien. Oso ondo, Arantxa Madariaga, Elikar Fondazioko zuzendaria. Eskerrik asko eta hurrengo bat arte. Eskerrik asko zuei. Eta Arantxak bere hausnarketak eta galderak erantzun ondoren, gure bigarren gonbidatuari ongi etorria emango diogu. Leire Bega da, ikerketan arduraduna hain zuzen ere, Prosumerlab, ondo esan dut, bai, ordezkaria, Leire, bere hitzaldiak barazkien kontsumoa Gipuzkoan, eta zurea da izan nahi duzunean, ongi etorria. Asko denei hemen egotagatik, eskerrik asko Landaola, Jurre, gonbidapenagatik, eta egin dugu ikerketa honi divulgazio partea eskaintzagatik. Proiektua Lurretik Maira deitzen da, eta pixkat hau izango da hurrengo minutuetan hitz egingo dunari buruz, lehenengo misioari buruz, gero proiektuaren helburuari buruz, ze metodologia erabili den ikerketa egiteko, eta gero ondorioak. Ikerketa eta ondorioak. Proiektu hau Gipuzkoako Aldundiari esker ateratako proiektua da, etorkizuna eraiki zen barruan, misioak 2023an ateratako diru laguntzari esker, eta badakizuen bezala, Gipuzkoak badauka erronka oso garrantzitsu bat elikaduraren sektorean, eta bere asmoa da, edo guztion asmoa da, Gipuzkoako elikadura jasangarria izatea, hemendikan urte batzuetara. Gure proiektuari dagokionez eta helburuari dagokionez, guk oso helburu argi bat geneukan, zela bertako barazkien Gipuzkoako kontsumitzailea ezagutzea. Ulertzea zein dan kontsumitzaile hau, nola kontsumitzen duen, nola erosten duen, ze hartzen du kontuan erosterakoan, eta ze kategoria edo ze produktuei ematen dien garrantzi gehiago. Ikerketa hontan erabili dugun metodologia izan da alde batetik kualitatiboa, 2 fokus grupe egin ditugu Gipuzkoako kontsumitzaileekin, 12 kontsumitzaileekin zehatz-mehatz, 2 fokus desberdinetan, eta kontsumitzaile ziren 20-70 urte bitartekoak. Fase kuantitatiboan inkesta bat egin dugu 358 kontsumitzailei, eta baita ere Gipuzkoako kontsumitzaileak ziren eta adintartea berdina zen, 20-70. Ikerketan sartuta, hauek izan ziren ikerketaren fase desberdinak, lehenengo fasean profesional batekin edo sektorean aditua den pertsona batekin elkartzketa bat izan genuen, Maite Otañorekin, Gilbeko lehendakarian, eta guretzako oso garrantzitsua zen fase hau, kokatzeko lagunduko zigulako. Bere ikuspuntua oso garrantzitsua zelako, batik bat bera elkarteko zuzendaria zelako, eta bestaldetik bera ere produktorea eta saltzailea delako. Berak Hernanin daukalako Urnietan baserria eta Hernanin postua. Eta informazio guzti horrekin, gero ja kontsumitzailearen hitzak edo kontsumitzaileak esan beharrekoa entzun genuen, fokus baten, gero kontsumitzaileen inkesta izan genuen, eta azkenik berriro ere pixkat ondorio guzti horiek aztertuta eta ondorio guzti horiekin, azkeneko fokus grup bat izan genuen informazio guzti horiek edo ukateratako hipotesi guztiak kontrastatzeko. Lehenengo fokus grupean, esan bezala 6 kontsumitzaileek parte hartu zuten, eta ateratako ondorioak, pixkat 4 multzo desberdinetan edo 4 atal desberdinetan bildu genituen, hasteko erosotasuna eta irisgarritasuna da kontsumitzaileak gehien baloratzen duena, gaur egungo bizi estiloa azkarra delako, denbora gutxio eskaintzen diogulako konpragitari, eta gero bertako produktuen atalean freskotasuna, kalitatea eta gertutasuna dira batez ere kontsumitzaile hauen motivazio nagusia produktu hauek erosteko.
Sasoiko produktuak ez dituzte ezagutzen, hor konfusio handia dago, argi dute tomataren adibidea bai da argia, bakitelako udako produktu bat dela, baina gainontzeko produktuetan, jendak ezaki, kontsumitzaileak, uste du urte guztian produktu guztiak daudela. Eta azkenik, kasu askotan, ohitura moduan erosten dute betiko saltzaile batzuetan, askotan auzoko dendetan edo herrietako dendetan, saltzailerekin daukaten erlazioagatik. Ez bereziki produktu hori erosteagatik, baizik eta arlotze erlazioa ona delako eta urte askotako erlazioa delako. Fokus honetan atera genuen ondorio nagusia, izan zen orokorrean oso iritzi antzekoa zituztela parte hartzaile guztiek, baina bai ikusi genuen adina bai dela faktore bat kontuan hartu behar dena. Oso argi genuen 40 urtea, gutxi gora bera, bai dela marra bat, nun 40 urte baino gutxiagoko biztanleria supermerkatu eta hipermerkatutan egiten dute konpra, eta ez dituzte garaiko produktuak ezagutzen, eta aldiz, kontsumitzaile senior bat bai konbaginatzen dula supermerkatu eta hipermerkatutako konpra, denda espezializatutan, auzoko dendetan edo herritako dendetan. Eta garaiko produktuen inguruan ezagutze gehiago dute, baina orokorrean ezagutza oso baxua da. Fokus honen ondoren, ja ikerketan sartu ginen, eta ikerketa honi beste ikuspuntu desberdin bat eman genion, izan ere tokiko barazkiei buruz galdetzeaz gain, uste genuen kontsumitzaile hauek perfil aldetik gehiago jakin behar genuen nola ziren. Horregatik ikusten zuen bezala, alderdi demografikoan galdetu genitun adina, sexua, nun bizi diren, ze lan egoera duten, baina ere oso garrantzitsuak iruditzen zitzaizkigun beste blokeak. Finantza alderdiak, zer renta dagoen etxeetan, ze lehentasun dituzten aurrezerako momentuan, nun informatzen diren, ze informazio iturri, ze kanal erabiltzen dituzten, sare sozialak erabiltzen dituzten, alderdi politikoa, hor pixkat sozialki ze interes duten beraien inguruan gertatzen diren gauzekiko, eta gero ja, erosteko ohiturak eta tokiko barazki buruzko galdera zehatzak. Gure hipotesia zan, edo guk korroboratu nahi genuen ikerketa honekin zan, pixkat, ze faktorek edo ze faktorek aldatu dezaketen tokiko produktuaren kontsumoa. Edo erlazio hori faktore batzuekin aldatzen zen. Adinaz aparte hori bagenekila faktore garrantzi bat izan zitekela. Inkestan sartuta, hau izan zen laginaren profila, 348 Gipuzkoar kontsumitzaile inkestatu genitun, horietatik 149 emakumezkoak ziren eta 151 gizonezkoak. 155 etxeetan semea alabarik gabeko etxeak ziren, eta 155 semea alabeko etxeak. Adinare tarteen aldetik, ikusitzak egun gehien bat, 35-54 urte arteko, adintarteko kontsumitzaileak izan genitula, eta gero 75 baino gehiagoko kontsumitzaileak. Ikerketan sartuta, garrantzitsua iruditzen zitzaigun, ze faktoreren arabera erabakintzen zuten salmenta puntua edo erosketa puntua kasu honetan. Ikusten dugu kontsumitzaileen 182 garrantzia ematen diola produktu aukerari, produktu zabala egotea salmenta puntuan, eta prezioa bigarren driver bezala, oso gertu 180 batez. Eta irisgarritasuna ere aurretikan komentatu dudana, 176 batek garrantzia ematen dik etxetikan gertu egotea salmenta puntu hori. Eta produktu lokala aurkitzea edo tokiko produktua aurkitzea, 172 batek esaten du garrantzitsua dela edo kontuan hartzen dula. Baina ikusten dugu aldea dagola gainontzeko faktoretatik. Eta azkenik izango genuke markak 154 batek horrela diolako. Produktua erabakitzerako momentuan, lehenik eta behin, agertzen den lehenengo faktorea zaporea da, 182 batek horrela dio, honek guri beti lasaitzen gaitu, egia esan, erosten dugunean janaria edo produktuak goxuak nahi ditugulako, eta gero agertzen da prezioa. 185 batek prezioa kontuan hartzen du, bi produktuen artean aukeratzerakoan.
Hirugarrenik maila berean osasuna zaintzea, produktu osasuntsuak izatea, eta gero berriro ere prezioarekin oso erlazionatu dauden eskaintzak. Eta azkenik 95% batek jasangarri izatea. Jasangarritasuna horren barruan, bakoitzak interpretatzen du ulertzen duna edo nahi duena. Gero galdetzen genion, jakin behar genuen kontsumitzailearentzako zer da tokiko produktu bat. Eta ikusten dugu tokiko produktuak zer diren galdetzerakoan, 95% batek dio kilometro zero produktuak direla. Pixka gehiago galdetzerakoan, 43% batek ere esaten du gertutasuna dela, gure etxetatik gertutasuna, 22% batek kalitatea ere aipatzen du, eta 10% batek barazkiak, zuzenean ja produktuari buruz hitz egiten du gertutasunak eta kalitatea aparte. Produktuetaz galdetzerakoan, ikusten dugu barazkiak direla aipatzen diren lehenengo produktuak, jarraian haragia, eta pixkat arantzak lehen esan dunarekin, ez? Badakigu ere tokiko haragia gutxio dagoela, eta hirugarrenik esnekiak. Esnekiaren barruan batez ere jogurrak eta esnea. Gazta ez da inbestere menzionatzen. Nun dago muga? Hemen ere uste genuen politikoki zerikusia izan dezaken edo bakoitza pentsatzen duenarekin zerikusia izan dezakela produktu bat, tokiko produktu bat bezala identifikatzeko, eta ikusten dugu 41%-aren ustetan muga autonomia erkidegoan dagoela. Hemen ere bakoitzak autonomia erkidegoa ulertzen duen bezala, fokusetan ere aipatzen zen, Espeleteko piperrak edo Nafarroko esparragoak tokiko produktu batzuk zirela. Eta 26% batek dio probintzian. Eta lehen ere aipatuan bezala, nun dago muga eta zer da tokiko produktuak ez dagoenez argi, hor dago kontsumitzaileak ustean duena. Tokiko barazkien kontsumoan sartuta enkestaren fase honetan, galdetu genuen zenbatetan noiz kontsumitzen duten tokiko produktua. Eta ikusten dugu 67%ak posible duen guztitan erosten dula tokiko barazkiak, eta 22% produktuaren arabera. Produktu batzuk gehiago eta beste batzuk gutxio. Bakarrek 1% batek esaten du inoiz ez. Erosketa establizimendua galdetzerakoan, hau badakigu beste ikerketa batzuetatik, aurrek urtetan egin ditugun beste ikerketa batzuengatik, bertako produktuak gehiago bilatzen direla super eta hiperrez kanpo. Orduan, ikusten dugu, 1,35% batek auzoko dendetan edo herrietan bilatzen duela, baina alare jarraian dago eta oso gertu dago hiper eta superra. Hau, alare datu esanguratsua da, orokorrean supermerkatutako salmentak 80% suposatzen dutelako. Orduan, ikusten dugu produktu hauentzako badagoela dekrezimendu bat kanal hauetan. Azokak aldiz, 28% bat da kasu honetan, zakigu. Galdetzerakoan ze tokiko barazki kontsumitzen dituzten, batez ere 4 produktu aipatzen dituzte, alde batetik letxuga, tomatea, porruak eta lekak. Tomatea da gehien deklaratzen den produktua, eta gainera fokusetan eta fase kualitatibotan ateratzen denean tomatea da, oso argi dute hemengo tomatea, oberena dela, zapore gehiago duena dela, eta bar. Garrantzitsua iruditzen zitzaigun ere jakitea azkeneko urtetan ze evoluzio izan duen kontsumitzailearengan produktu hauen kontsumoa, eta 72%ak desaten digu beti bezala kontsumitze duela. Ez dela aldaketa bat egon. Baina, eskubiko grafiko ikusten baldin badegu, kontsumoa ardatz vertikalean dagoena ikusita eta borobil berde ilunak ikusita, eta adinarekin gurutzatzerakoan, borobil berde klaritoagoa direnak, ikusten dugu 75 urte baino gehiagoko kontsumitzaileek geroz eta gutxiago kontsumitzen dutela, berdin kontsumitzen dutela 55, 75 adin tartean daudenak batez ere, eta geroz eta gehiago kontsumitzaile milenial bat edo 54 baino gutxiagoko kontsumitzaile batek. Gure grafikoa ulertzeko, gure arrazoi nagusia da
gazteek geroz eta ekonomikoki gaitasun handiagoa dutela, eta orduan gehiago eroste dituztela produktu hauek edo garrantzi gehiago ematen diotela. Aldiz, kontsumitzaile zaharrago batek, igual ez daki, bere historikoki erosi duena gehiago izan da, eta orain gutxiago, eta horregatik hori deklaratzen digu. Prezioan sartuta, 169 batek uste du tokiko produktuak garestiago direla, eta galdetzerakoan zergatik ez, zergatik dira garestiago, zergatik uste dezute garestiagoa dela, ikusten dugu 132 diola kalitate handiagoko produktua direlako. 128 batek dio hemen eskulana garestiagoa delako, importatuko produktuak baino, eta ekoizpen prozesua ere garestiagoa dela, 120 batek horrela dio. Produktuak hemen inpostu gehiago dituztelako, eta beste hainbat arrazoi, baino neurri gutxiago baten. Galetu nahi genien ere kontsumitzaileei zer egin dezakegun etorkizunera begira kontsumo hau bultzatzeko, eta ikuste dezute 160 batek esaten dula instituzionaldetik laguntza gehiago eman barzaile nekazariei, bigarrenik prezioa, eta gero hirugarrenik 143 batek dio hezkuntza gehiago eman bar dela gai hauei buruz, eta lehen aurretikan ere aipatu diren gaia direlako. Oso garrantzitsua da, lehenengo bi arrazoiak gehien aukeratzen dituztena delako, azkenean prezioa delako kontsumitzaileak kontuan hartzen duen gehiena, ulertzen duelako kontsumitzaileak instituzionaldetik nekazariei edo produktorei diru gehiago ematen baldin badiote, produktu hauen prezioa murriztuko dela. Beraz, azkenean kontsumitzaileak eskatzen duena prezio bajoago bat da. Inkestaren azkeneko fasean nahi genuna da benetan simulatu supermerkatuan edo hipermerkatuan kontsumitzailea aurkitzen den egoera batekin, orduan jarri genien argazkia bakarrik, informazio gehiagorik gabe, 3 argazki hauek. Eta aukeratu behar zuten eta arrazoitu behar zuten ze produktu erosiko zuten. Ikustu den dugunez, 157ak iceberg motako letxuga bat aukeratuko zuen, eta arrazen guztia plastiko gabea delako. Badakigu iceberg letxuga ez dela hemengo letxuga bat. Bigarrenik, Eusko Label letxuga aukeratuko zuten, baino plastikoan dagoenez, bigarren bezala. Eta azkenik, 119 batek letxuga garbia aurkeratuko zuen, baita Euskal Label markakoa. Kasu honetan badakigu kontsumitzaile gazteago batela. Kontsumitzaile gazteago batek errestasuna, konbenientzia bilatzen dulako, eta ez dulako komplikazioak nahi bere etxean letxuga kontsumitzaileakoan. Ariketa berdin egin genuen tomatearekin, ikuste dituzuten 3 tomateak argazki hauek jarri genituen, tomate perfecto bat, baserriko tomatea eta beste mota hontako tomatea. Hemen argi dago, 158 batek ezkerreko tomate hori aurkatuko zuen, identifikatzen dutelako hemengo tomate bat bezala. Baina 155 batek ere mota hontako tomatea hartuko zuen. Hemen argi dago tomate perfectu hori ez zula 107 batek bakarrik aukeratuko zula. Ikerketaren ondorioak eta pixkat gure hasierako helburuan ikusita, konturatu ginen tokiko produktuen kontsumoa ez dela ondorengo faktoreen araberakoa. Ez dela araberakoa esan nahi du, ez delauka estadistikoki korrelazio alturik. Hau da, adina, sexua, errenta maila, hileko elikaura gastua edo interes politikoa, hor pixkat inguruan gertatzen denarekiko interesa, ez dutela estadistikoki korrelazio alturik. Hau esan nahi du, ez datu zela bat. Bai izan dezaketela, izan dezaketela adina ikusi dugu, adibidez, kontsumitzaile helduago batek sensibilitate gehiago izan dezakela produktu hauek erosterako momentuan edo kontzientzia aldetik kontzientzia handiagoa izan dezakela, baino estadistikamente hablando ez dauka korrelazio alturik. Baino, ikerketa honi esker gai izan ginen estadistikoki 4 kontsumitzaile multzo egiteko. Alde batetik, kontsumitzaile praktikoa, suposatuko zula, Gipuzkoako poblazioaren 132ak,
kontsumitzaile fina, 24 bat, kontsumitzaile jasangarria, 16 bat bakarrikan, eta azkenik kontsumitzaile konprometitu bat 12. Nola dira kontsumitzaile hauek? Bueno, ikusten dugu kontsumitzaile praktiko hau azkenean prezioa dela lehenengo hartzen duna kontuan erosterakoan, eta beti saiatzen da hori prezio eta kalitatearen arteko oreka bilatzea bere erabakietan. Irisgarritasuna ere oso garrantzitsua dela bera establezimendua salmenta puntuak aukeratzerakoan, eta konbenentzia dela lehenesten duna, ez? Nahi du guztia establezimendu bat berdinean aurkitu eta ez da abiliko puntu desberdinetara juten konpra egitean. Ikusten balin badugu pixkat nola dan radiografia edo zein dan fitxa teknikoa esango genuke, ikusten dugu bai emakume eta bai gizonezkoak direla kontsumitzaile hauek, politikarekiko interes baxu bat demostratzen digutela, eta adintartea ere, ikusten dugu kontsumitzaile gazteago bat izango zela. Baina hala ere, adintarte desberdinetan aurkitzen dugu kontsumitzaile mota hau. Establezimenduak erabakitzerakoan, esan bezala, prezioa da lehenesten duna, produktua erabakitzerakoan prezioa eta eskaintzak, eta aurrezteko arrazoi nagusiak segurtasun finantzarioa izateko. Eta gero ustakabeko larrialdietarako. Komunikazio kanalak edo komunikabide desberdinak kontsumitzen ditu, batez ere telebista eta prensa digitala, sare sozialak ere, baino neurri txikiago baten. Finaren kasuan, bigarren kontsumitzaile multzo honen kasuan, 24 bati egingo zion erreferentzia, eta ikusten dugu zaporea dela gehien bilatzen duna bere konpretan. Hau da, badaitu kategoria batzuk, nun benetan ez zaiona inporta gehiago ordaintzea, baino kalitatezko produktu bat bilatzen du. Horregatik ere pixkat fina hitz hori kontsumitzaile hau deskribatzeko. Osasuna ere garrantzitsua da bere erabakietan, eta ingurumena, konpran erabakietan ingurumenarekiko kezka agertzen du. Baina hau ez du esan nahi benetan horrela dela kategoria guztietan edo bere erabaki guztietan. Radiografia ikusterakoan, ikusten dugu baita emakume eta gizonezkoak direla, politikarekiko interes handiago bat demostratzen dula, eta kasu honetan bai ikusten dugu kontsumitzaile zaharrago bat delako. Horregatik ikusi dugu ere osasunarekiko kezka gehiago dauka edo produktu bereziak bilatzen ditu bere osasuna zainduko dutenak. Hala ere, estereozinemendu erabakitzerakoan etxetik gertu dagoen zerbait bilatzen du, eta baita produktu aniztasuna. Produktu erabakitzerakoan, esan bezala, zapore eta osasuna ira lehenesten duna, eta aurrezteko arrazoien nagusien artean, segurtasun finantzario izateko, ustekabeko larrialdietarako, eta etorkizunan etxe bat erosteko. Telebista da kontsumitzen duen kanal nagusia, baina gainontzeko kanalak ere. Hirugarren taldea ikusten balin badegu, eta guk jasangarria bezala deitu dioguna, 16 bati egingo zion referentzia, eta kasu honetan, kontsumitzaile talde honek bai demostratzen dula edo bai esaten digu arduratuago dagoela jasangarritasunarekin eta kezka handiagoa duela, eta bai erosten ditu produktu batzuk jasangarritasun horren barruan. Jasangarritasunaren barruan ere, gauza asko bezala ulertuta. Hala ere, produktuan iztasuna bilatzen du erosketa puntuan, salmenta puntuan, eta bai ere arduratuagoa dago produktuen jatorria ezagutzeko, baina beti ere baldintzatuago daiteke kasu askotan prezioarengatik. Radiografia ikusten balin badegu ere, bai emakume eta bai gizonezkoa diren, politikarekiko interes pixkat gehiago demostratzen du, eta adintarte nagusiena izango zen 35-54 artean, baina hala ere adintarte desberdinetan ikusten dugu kontsumitzaile hau dagoela. Establezimenduak erabakitzerakoan, bere ustetan tokiko produktuak aurkitzeko aukera lehenesten du, produktu aniztasuna eta etxerekiko gertutasuna ere. Produktu erabakitzerakoan zaporea eta osasuna dira, eta hirugarrenik tokiko produktua. Aurrezteko arrazoi nagusiak ere segurtasun finantzario izateko, kasu honetan bidaiatzeko ateatzen da bigarren aukera bezala, eta ustekabeko larrialdietarako. Kanale informazio iturri desberdinak erabiltze ditu, batik sare sozialak, telebista eta prentsa digitala. Azkeneko kontsumitzaile multzoa edo taldea,
konprometitua izango zen, 12 bati egingo zion referentzia, eta ikusten dugu gainerako taldeek baino gehiago hartzeutela kontuan tokiko produktuak, behintzat denbora gehiago dedikatzen dio bere erosketa puntuan, salmenta puntuan, informazio hori lortzeko, eta baita agertzen da produktu ekologikoentzako ardura gehiago. Beste gainontzeko kontsumitzaile taldeetan ez dena agertu. Radiografia ikusita ikusten dugu kasu honetan, neskak emakumezkoak direla gehiago, politikarekiko interes handiago daukatela, eta errepresentatuta daude adintarte desberdinetan, baino nagusiki 35-54 artean. Establezimenduak erabakitzerakoan produktuan iztasuna bai hartzen dula kontuan, baino baita tokiko produktuak aurkitzea. Gainontzeko taldetan ez duguna ikusi hain altu. Produktuak erabakitzerakoan berriro zaporea eta osasuna bilatzen du, eta kasu honetan plastiko gutxiko ontziak. Aurrezteko arrazoiak, berdina pixkat, ustekabeko larrialditarako, segurtasun finantzarioa izateko, eta kasu honetan kapritxo bat emoteko nizbeika. Informazio iturri nagusienak prentsa digitala eta sare soziala dira, baina gainontzekoak ere kontsumitzen ditu. 4 talde hauek hartuta, ikerketaren azkeneko pausoa zen, beste fokus grup bat egitea 6 kontsumitzaileekin, eta erabaki genuen alde batetik uztea praktikoa eta fina ziren kontsumitzaile taldeak, eta enfokatzea jasangarria diren eta konprometitua diren kontsumitzaileen da. Uste genuen, palanka gehiago genituela beraiekin ulertzeko benetan interes hori zergatik zen eta zer arrazoi zituzten tokiko produktua kontsumitzeko. Orduan, 128 horri egiten dion referentzia bezala hartu genitun fokus gruperako, 6 kontsumitzaile hartu genitun, eta galderaz egiteaz gai, kasu honetan ere, priskat praktikoagoa izan zen fokus grupa. Genitun aukeratu 6 produktu, letxugak, tomateak, porruak, lekak, kalabaza eta patatak, eta simulatu berriro pixkat nola mate dituen kontsumitzaile hauek, nola dituzten erabakiak produktu erosterakoan. Orduan, ingenun, rekorrido bat ingenun, nun lehenengo, adibidez, letxugaren kasuan, letxuga 3 dioie jartzen genizkion eta arrazoitu behar zuten beraien erabakia. Gero jatorria ematen genion, produktu bakoitzaren jatorria, eta azkenik prezioa. Eta horrela, simulatzen genuen pixkat kontsumitzailearen erosteko arrazoia, berak ere arrazoituen junbarzun erabakia, eta horrela ere lortzen genuen jakitea ze pasatzen den konpra egiterako momentuan. Eta orduan, banan juten balin bagera, ikusi ezakegu letxugaren kasuan kontsumitzaile gehienak fokus honetan 3. aukeratuko zutela konbenientziagatik, erosotasunagatik. Egia da, prezioa ikusterakoan eta prezio kilo ikusterakoan kriston oso garestia da produktu hau, kiloan ikusten balin badegu, harritzen ziren, baina ere esate zuten erosona zela beraientzat, beraien etxeetarako, etxe gehienetan 2-3 pertsona bizi ziren eta esate zuten bigarren letxuga askotan txarra jartzen zitzaiela. Tomaten kasuan ikusten begiratzen balin badegu, hemen argi zegoen ze tomate erabakin zuten, itxura zan baldintzatzen zuen erabakia, oso argi identifikatzen duelako Gipuzkoar kontsumitzaileak zein dan Euskal Baserrietako tomatea edo gure tomatea zein dan. Porruen kasuan 3. erabakiko zuten, prezioaz baldintzatuta, hemen kontsumitzaile batzuk esatzen zuten porrua zela beraien janarietako ez zela produktu nagusia, beti purean egiten zela edo, orduan kasu honetan prezioa zela baldintzatzen zuena bere erosketa erabakia. Kalabazaren kasuan ikusten dugu 2. kalabaza erabakiko zutela, kasu honetan konbenientzia eta prezioa galdetik, alde batetik oso erresa delako garbitzeko eta zuritzeko, eta prezioa. Azkeneko biak alderatuta, zaurituta eta moztuta ton kalabaza oso garestia delako kiloak ikusita, eta orduan 2. erabakitzen zuten. Azkenik, 2 kasu hauek ditugu, lekana eta kalabazana, eta hau kuriosoa da,
leken kasuan oso argi zuten sarea hartuko zutela, bigarren leka hartuko zutela, erosotasuna zelako erosterakoan, hartu eta karrora botatzen zutelako bakarrikan, eta granelera erostea eta askotan inkordio bat zela kontsumitzaileekin eta ohitura gauzengatik, pues ja ohituta zeuden sarea erostea zuzenean. Baina aldiz, patataren kasuan, argi zuten ere, granelera nahiago zutela erostea, patata erabakitzeko. Orduan, konturatu ginen ariketa guzti honekin, kontsumitzailea azkenean kontraesanez beteta dagoela, lekaren kasuan oso argi zuten, eta patataren kasuan ere, eta, bueno, gure ondorio nagusiena ariketa guzti honekin dela, askotan kontsumitzaileak ez dakila benetan arrazoitzen bere erosketa arrazoia edo erosketa zergatik erosi duen produktu bakoitza. Askotan ohitura ere dela baldintzatzen duena gehiago bere erosketa produktua erosterakoan, eta batez ere kalabazaren kasuan. Rodaja, pues porque le llevo toda la vida comprando así. Eta punto, eta ja ez dago gehiago. Baina, bueno, pixkat ondoriotara ikusiz, ikusitzakegu erosketa ohiturak batez ere establezimendu handietan erosten dutela, Eroski, BM, Mercadona eta Aldi. Baina, fruta eta barazkiak bai erosten direla kasu batzutan, beste establezimendu batzuetan, auzoko dendetan edo herritako dendetan. Ze bilatzen du kontsumitzaile honek barazkiak erosterakoan? Batez ere, itxuraz erosten du, produktua polita izatea, perfektua izatea, jatorria ere begiratzen du, baina gehien bat prezioak baldintzatzen du, bi aukera, 3 aukera, 4 aukera goterakoan produktu berdinarentzat, prezioak egiten du deskarte azkenean. Jasangarritasunaren blokean, fokus honen parte hartzaile hauek ez zuten tokiko produktuaren erosketa jasangarritasunarekin lotzen. Orduan, beraien ustetan jasangarritasun ohiturak, oihalezko poltsak erabiltzea, plastiko gutxiko produktuak erostea, eta kasu batzutan sasoiko produktuak erostea. Baina produktu lokala erostea ez da erlazionatzen jasangarritasunarekin. Eta azkenik, tokiko produktuen blokean eta galdetzerakoan zergatik eroste duten bat, eta zergatik ez, azkenean, beraiek ematen zituzten arrazoia ziren, eroste ditut hemengo tomateak segurtasun handiago ematen didatelako, badakidalako hemen inguruan egin direlako, ekoiztu direlako eta kontrol handiago dituztelako, eta kalitate altuagoko produktu bat delako. Zapore aldetik, pestizida gutxiago, eta bar. Eta azkenik oso neurri txikiago baten eta benetan galdera asko egiten kontsumitzaileari eta modu baten eta beste modu baten, arrazoitu dezake kontsumitzaileak produktu lokalak erosten ditula karbono aztarna murriztagatik, badakitelako gertuago dagolako beraien etxetatik, orduan gutxiago kutsatu delako produktu hori, eta tokiko ekonomiari laguntzeko. Hemen kuriosoa da, eta guk askotan Jurre eta Jortzanerekin hitz egin dugu, kontsumitzailea ez dela konstiente, benetan tokiko bertako produktu bat erosterakoan eta kontsumitzailerakon gure paisaia mantentzen dela. Ez dugu ikusi, azterketa guztian kontsumitzaileak ez dauka bat ere presente. Asko galdetu behar dezu benetan jasangarritasuna zer den jakiteko, tokiko ekonomiari laguntzen dion zerbait delako, inguruko familiei, inguruko baserriei laguntzen diezulako, hori ez dauka presente kontsumitzaileak. Eta jasangarritasuna ikusi egun bezala hemen da dejar de usar bolsas de plástico. Eta ja pixkat ikerketa guztiaren ondorio bezala, guk identifikatu ditugu 3 ondorio nagusi. Altze batetik, esaten ari gintzena ez, kontsumitzaileak oso kontzientzia eskasa dauka produktu hauei buruz, azkenean kontsumitzailean nahi dula da konbenientzia eta plazerra, eta azkenik, bai demandatzen dula kontsumitzaileak identifikazio bisual gehiago salmenta puntuan. Ikusten bada, kontzientzia eskasaren inguruan, ikusten dugu, benetan jendeak ez daki produktua ze garaikoa diren, lekak ze momentutan erosi behar diren, tomatearekin kasuan bai argi dagola, baina askotan erlazionatua dago zaporeungo produktu bat, udako produktu bat delako. Eta orduan, hemen esaten zuten, ez?
bai helduek eta bai kontsumitzaile gazteago batek esaten zuten, txikitatik erakatsi behar diguten gauza bat dela, eta benetan ez dakigula zer dagon tokiko produktu bat erostearen atzean. Bigarrenik, esan bezala, konbenientzia eta plazerra. Azkenean, kontsumitzaileak konbenientzia eta plazerra nahi du. Konbenientzia esaten dugunean da, erreztasuna sukaldatzeko, erreztasuna garbitzerakoan produktua, erreztasuna, badakigu plater prestatuek ze azkunde izan duten azkeneko urtetan, eta zenbat eskaintza dagoen supermerkatutan. Azkenean, daukagun bizi estiloak eramaten gaitu denbora gutxiago dedikatzea sukaldeari, eta igual astebururako uzten ditugu gauzaiek eta astean zehar garrantzi gutxiago ematen diogu. Eta azkenean ere plazerra, ez? Zertako jaten dugu, bai, elikatu bargeralako, baina askotan jaten duguna nahi dugu goxua eta gotea. Orduan, oso garrantzitsua dira bi ardatza horiek, konbenientzia eta plazerra. Ez baldin baditugu eskaintza ditugun produktuetan bi ardatza horiek kontuan hartzen kontsumitzaileak ez du erosiko. Eta azkenik informazio eta identifikazio bisualak. Egia da, eta hemen dago eroskiko argazki bat, badaudela produktu asko identifikatua daudenak eta baino esaten zuten kontsumitzaileak askotan, lehen esan bezala, bilatu behar da asko informazio hori, ez dagoela argi nondikan datorren, eta askotan ere marketingak ere egiten du dekoador, pero transformadoen, ez? Eta orduan ere azkenean kontsumitzaile asko engainatzen du, edo, kontsumitzaileak azkenean demandatzen duna da informazio gehiago izatea. Eta geroz eta informazio gehiago, geroz eta erabaki hobeagoak hartuko ditu bere erosketa erabakietan. Orduan pixkat hori da, esaten zuna, eta bai jartzen zula balioan eroskik egiten duna, eroskin konpra egiten duten kontsumitzaileak, bai jartzen zutela balioan eroskik egiten zuen apostua identifikatzerakoan produktoiek, eta aldiz, Ubesko bezalako beste kateetan ez hainbeste ez zutela hain argi jartzen produktuaren jatorria. Bai, eta honekin ja bukatu dut. Jarraitzen nahi nintzen, eta banakin urbiltzen nahi zinela, gehiago luzatu nahi gote zen hemen. Bueno, isildu gingo naiz, nik uste galderak egongo direla eta berei emango dio aukera. Gero ingo izkizut pare bat, beraiek izan dizutela protagonisma. Bueno, ez dakit galderarik izango duzu ez, gauza asko izan dira, eta gainera gaia oso hurbiliko dugu. Guztiok egiten ditugu erosketak eta egiten ditugun eremu ezberdinetan hain zuzen ez. Ohitura ezberdina dauzkagu, beraz, zuena daitza. Bisa lotxati daudela, antzematen dut. Ni atentzia gauz batek deitu dit, plastikoarenak. Hor produktu batzuk, guztia plastikoan zauden, edo zorro batean egin zuzen ere. Horrek segurtasun ematen dio? Hori da gehiago du gutxiago? Askotan kontsumitzaileak hori esaten digu, ez? Higienea edo segurtasuna gehiago ematen diola enboltorio baten daukan enboltorio baten dagoen produktua. Baina gero aldi berean, esan dut, ez, kontsumitzailea kontra esan ez beteta dago, eta baloratzen du plastiko gutxiko produktua, ez? Igual barazkien kasuan ez, baina beste kategoria batzutan bai baloratzen du, bi aukera izan da, plastiko gutxiagoko produktu bat aukeratuko du. Tomatea da produktua, hain zuzen ere, baina gero baitare horre beste gauza bat dago, hemengo produktu bat da, baina gero baitare tokiko produktuak ere garestitzat ikusten dira. Hoi da beste kontraesanetariko bat, zuen ikerketan topatu dituzunak. Bai, prezioa da azkenean baldintzatzen duena kontsumitzailea. Eta ez du inoiz esango, oso gutxitan esango du kontsumitzaileak hori, baina azkenan gero konturatzen zera prezioa dela, eta gu bertan, kontsumitzaile bezala, bost izatean aukeran beti, igual ez garestina, igual ez merkeana, baina hor erdibidan gelditzen den produktu hartuko dugu. Orduan, baditugu kontsumitzaile bezala, prioridade batzuk, lehentasun batzuk, kategoria batzutan edo produktu zehatz batzutan pres gaude gehiago ordaintzeko, baina aldiz batzutan ez. Orduan, horrekin jolastu behar da, eta horrekin ere jakin behar dugu. Egongo da kontsumitzaileak tomatean
kriston dirutza utziko du bere produktua delako, eta gero, ez dakit, esnean, adibidez, berdin zaio esnea nolako den, bakarrik kafea mozten dulako esneakin, ez? Kontsumitzailea horrela da, eta kontsumitzaile asko da, mota asko dago, eta egia da, guk estadistikoki gai izan gerala kontsumitzaile klasterrak esaten dena egiteko, baina, bueno, oso zaila da, eta hor gero daukagu 1,6 bat dela, nahaste borraste bat kontsumitzaileen aldetik. Anekdota bat kontatuko dizut. Nire herriko gasolinegi batean, gasolina saltzeaz gain, aurtengo udan, eta ja badira urte batzuk, asko saltzen den produktu bat tomatea da. Baina tomatearen aurkezpena ere bitxia da. Marrubi kaja txiki horietan, dauzkatzu, eta hor ez dago ez plastikorik, komila artean ez dago higienerik, eta asko badira personak gasolina betetzeaz gain, tomate erosten dutena, baina badira batzuk tomate espreski erostera joaten direnak. Horre beste kontraesana, ez da? Horria beste kanal, salmenta kanal bat sartzen da kontuan, eta ja olertzeko oso zaila da. Bai. Zaporea, prezioa, osasuna, hori da ordena? Ez dago orden zehatz bat. Asko baldintzatzen du produktu eta kategoriatan. Eta nori galdetzen diozun. Orokorrean, esan dezakegu, zaporea eta konbenientzia izango zela lehenesten duna kontsumitzaileak, eta gero prezioa. Baina egon daiteke beste kontsumitzaile batek alderantziz egiten dula, edo kategoria zehatz baten alderantziz egingo ditunak erabakiak horren arabera. Eta azkenekoa zin egit. Gerturatasuna, baina hipermerkatuak eta superrak garaitzen dira guztiaren gainetik. Bai, eta hori horrela da. Eta horrekin jolastu behar dugu. Eta baitu kanal tradizionalak, azokak diren bezala, bakigu geroz eta jende gutxio dijoala, geroz eta koizle gutxio daudela, eta hori da gaur egungo errealitatea. Eta horren aurka egitea oso zaila da. 95 batek egiten du konpra 101 supermerkatu, hipermerkatutan, ezin gera hortik atera. Hori errealitatea, eta hortara goaz, eta geroz eta gehiago izango da, orduan, esas son las reglas del juego, ez? Horrekin jolastu behar dugu, eta hortara adaptatu, eta horrekin jolastu. Sondo, bai, isiliko dena izela. Zuena da izan, mesedez. Unetxe bat, mikroa, unetxe bat, Bai, ez dakite atea dan hainbeste datun arten, baino barazki kopurua erosketa otarrean zenbatekoa dan, aztertu da, ikusi da... Ez da galdetu dugun zerbait. Azkenan proiektu hau honek bazaukan foko oso argi bat bakarrik barazkietan, orduan ez dugu orokorrean hainbeste galdetu. Baina, oso datu interesgarria izango zen jakitea, horre aldaketa handiak egongo ziren kontsumitzaileen artean. Ulertzen dut, ohitura aldaketak egongo direla kontsumitzaile talde desberdinetan. Bai, eske beste batzun artean atentzioa ditu dit, eta ez dakite hori ere ondo ulertu deten, baina jende nagusiak gehoz eta konsumo gutxigo egiten dula, eta iruditzen zitean, niri betitik ez dakit, igual, hortzak edo kontu izan daitezke ez, baina gehoz eta barazki gehiago jaten dela, adinean gora junda, eta gazten artean. Barkatu, galdera zan tokiko barazkiak geroz eta gutxiago. Ez zan barazkiak orokorrean. Hora zan, tokiko barazkiak, eta horri arteran dugun konklusio nagusia izan da, gaur egungo eskaintza urte batzutakoa, baino txikiagoa dela, eta horregatik dauka konparaketa hori kontsumitzaile seniorrago batek. Baina bestela barazkien orokorrean ez dugu galdetu. Eskerrik asko. Sondo izango da, beste norbait? Ni uste, Leire oso argi gelditu dela. Bai. Zorionak. Eta esan bezala, barazkien konsumoa Gipuzkoan, mendik ateratzen geranean, zigunago, kotxean edo izultzen geranean, gure ohitura nolakoa ditan ere azterketa bat egingo dugula, eta zuekin Leire Bega izan da ikerketaren arduraduna. Txalo gara, mesedez. Eskerrik asko.
Bueno, goiz sabado aurrera, Arantza Madariaga eta Lire Bega izan ditugu, ondoren mai inguru badugu, baina indarrak berreskuratu ditugu, indartuko gara pitin bat, mai ingururako beraz, utxarte txiki bat egingo dugu, eta gero mai inguruarekin egingo dugu. Bueno, hasingo gara, kafearen ondoren jarioa ugaritu ingo zaigulakoan, zur baietz, eta galderak barra izango ditugulakoan, halako batean, esan beharko dut onaino iritsi gera, urrengo urterako galderak utzi, eta hemen bilduko gara datorren urtean, ekingo diogu berriz, eta hori guztia. Baina, bi zaldien ostean, orain mai ingurutxo bat daukagu, eta hemen kide ditudan lagunak agurtuko ditut. Zuen ezkerretik eskubira, Xabier Aldalur, dendartean Gipuzkoako merkataritza, ostalari zerbitzu, enpresa eta autonomen elkarteko ordezkaria dugu hemen. Bere ondoan, Maite Otaino dugu, Gilbe, Gipuzkoako lorazale eta barazkigileen elkarteko ordezkaria. Ondoren, eliminazioz nijoa, Mikel Ayala dugu, bai, ondoren joa. Prosumerlab, hori da. Lehenekin arazoak izan ditut, berak baiezko eman ditu, nire artean euskaloz esan diodan, baina, bueno, ondo da, ongi etorri, Mikel, zure. Hemen ditugu baita ere, hain zuzen ere, Bergarako udaleko, Ainhoa Lete Zabaleta zinegotzia, ongi etorri. Eta delikatuzeko Leire Arandia hain zuzen ere Ordiziako, besteak beste elikadurari eskainitako kultur eremua hain zuzen ere, elikadura eta gastronomia uzartzen dituen erakundea. Esan duda bezala, nire lana alik eta lanik gutxiena egitea da, komila artean, eta lehenik eta behin, pixka bat, bakoitza zein den, nundik datorren, bitzetan, eta pixka kokatu daitezen, eta gero, helduko diogu pixka bat lehenbiziko galderari. Eguzunean. Bueno, egunon denoi, Xabi naiz, dendarteaneko teknikaria, merkatari elkarteak, merkatari txikiak, tokiko merkatariak ordezkatzen ditugu, Gipuzkoa mailako erakunde bat gara, normalki herri gehienetan merkatariak herri elkarteetan biltzen dira, eta herri elkarte horiek Gipuzkoa mailan, dendartean deritzon erakundean, nolabait, federatzen dira, ezta. Gaur egun Gipuzkoako 32 elkarte ordezkatzen ditugu, eta merkataritza txikiarekin lan egiten dugun arren, proiektu konkretuetan, lehen sektorearekin, ekoizleekin harremana dugu, eta hortik antolakuntzarekin erlazioa, eta ni hemen egotearen arrazoia ez da. Eta zentzu horretan, eskerrak eman gonbiteagatik, eta saio interesagarria izaten ari da, eta azken saio bere ala izango dela iruditzen zait. Egun ondenei, ni Maite Otaino naiz, Gipuzkoako Gilbeko elkarte lehendakaria naiz. Elkarte hau da Gipuzkoako landarezale, lorezgile eta barazgileen elkarte bat, bertan, Gipuzkoa mailakoa da, meak aipatu bezala, gurea ere, eta bertan 130 bat bazkide gaude, denak sektorera lotutako produzioan ibiltzen geanak, landare subsektorean, eta, gai honek gure lanarekiko daukan loturagatik, dago hemen gaur. Oso ondo. Ni Mikel Ayala naiz, Prosumerlab konsultoratikan nator, eta, guk marketinga eta berrikuntza arloan lan egiten dugu, eta, batez ere asko lantzen dugu alimentazioaren sektorea. Asko lantzen ditugu konsumitzaile ikerketak, bai instituzioekin eta bai enpresekin. Enpresekin etengabe gaude dituzten berrikuntzak eta guk konsumitzaile panel bat daukagu, eta konsumitzaile panel horren kontra etengabe gaude produktu edo berrikuntza horiek testatzen. Merkatura atera aurretikan, askotan igual konzeptu bat badute eskuartean, hori konsumitzaile eta multzo handi batekin testatzen dugu, eta horrek hortikan iritzia edo feedback bat etortzen da, merkatura incertidumbre edo gutxigo horrekin ateratzeko, ez? Pixkat hori da gure lan esparrua, orduan alimentazio sektorea, egunero gaude, pixkat gai hauekin mai gainean.
Egunon, Ainoa naiz ni, Bergarako udaletxeko zinegotzi, eta, bueno, gonbidapena uste datorrela, Bergaran badaukagu elikadura mai bat, joan daneko 3 urtetan martxan dagola, eta bertan elikadura politikak sustatzen edo lantzen aiga, erreleboaren lantaldetik, sensibilizazio eta hezkuntzaren aldetik, eta baitxa azokako lantalde bat be, zabaldu berri dugun elikenea espazioa bertan landu dugunez. Nire esperientziatik espero ekarpen bat, eitxia bai. Bueno, bani Leire Aranbia naiz, delikatu ordezkatzen nator, baina gu erro kooperatiba gea, kooperatiba txiki bat, eta hainbat arlotan lan egiten dugu, alde batetik delikatuz dago, non hor ere hainbat arlotan egiten dugun lan, alde batetik dago Ordiziako azokaren dinamizazioa eta sustapena, hezkuntza nire lan egiten dugu, nik uste atera da, baina eman behar dugu horri ere bultzada bat, turismoan ere gaude, baina tokiko produktuetan oinarritutako turismo horretan batez ere, gaztaren interpretazio zentroa ere Idiazabalen guk kudeatzen dugu, eta gaztaren ibilbidea ere, orduan, hor ere badago, tokiko produktuen sustapenean egiteko nik uste esparru interesgarri bat, eta, aterako die pentsatzen dut gai guzti horieko hain, lehen turismoa justu igual ez da atera, eta beste esparru interesgarri bat iruditzen zait baita ere. Ikusi duzu bezala baratza ederra dugu, eta produktuz jantzia, dituz jantzia zuzen ere, eta nik lehenbiziko enbidoa ez hor dagoa botako diet izan ere, bakoitzaren ikuspuntutik, nola ikusten duzue tokiko elikagaien konsumoa Gipuzkoan? Badakit oso orokorra dela, zuzen ere galdera, baina zer nabarmenduko zenukete alegitea konsumo aldaketen inguruan? Pixkat bakoitza bere eremutik, nola ikusten duzuen, hori guztia? Negozita. Nik etxetik hausnarketa txiki bat ekarri dut, eta ikusita aurreko ponentzietan zer aurkeztu den, egia esan, hausnarketa hori berretzi eginda nolabait ez. Nik dauka sentsazioa bai merkataritza txikiaren arloan, eta baita ere bertako produktuen konsumoan, bi plano ezberdintzen direla, plano teorikoa eta praktikoa. Teorian, ia deno gaude ados, bertako merkatari izan konsumitu behar deula, herriak bizirik mantentzen direlako modu horretan, gertukoa direlako, bertako ekonomia bultzatzen degula, bertako produktuekin berdin osasuntsuenak dira, jasangarrienak, kalitate hoberena eskaintzen dutenak, baina praktikara saltoa ematerakoan, askotan beste aldagai batzuk agertzen dira, merkataritza orokorrean hartuta oso erosoa da etxetik klik bat egin eta hurrengo egunean etxean pakete bat jasotzea, edo oso erosoa da kotxean lanetik bueltan supermerkatu handian gelditu eta erosketa guztia egitea. Salto hori, nire ustez, hor dago klabea, ez? Eta bi sektoreetan ere, gaude egoera batean, non azken urteetako evoluzioen ondoren, egokitzapen prozesu batean gaude, eta lanketa hori behar dago, ez? Teorian aina argi ikusten deguna, bai kontsumitzaile eta bai erakundeen partetik ere, ez? Erakunde guztiek esango digute ados gaudela gure defenditzen dugun honekin, ez? Baina, praktikara eramate hori, nola egin behar den, ez? Bai kontsumitzaileekin eta bai erakundeekin, ez? Hor dago gakoan ere ustez. Nire aldetik pixkat eta guztiz ados behak aipatu gunekin, ez da? Azken urte hauetan pilo bat aldatu da konsumitzeko modua, erosketak egiteko modua eta denon bizi modua, ez da? Bai sektoren barrenen gaudenak eta, kanpotik zaudetenak zer esanik ez. Eta orduan horre pixka bat ekarri du, ustez behintzat, erosotasunera. Eta da, pixka behak aipatu duna erosotasun horrek hori ez du digu ekartzen bertatik berta daukagun, momentu enten daukagun, salmenta zuzen batek, orduan beste bidez berdinak iriki beharra dauzkagu guk ere gure aldetik, gure produktua nola baitere, jendearen ohituretara o beharretara helarazteko, ez da. Eta pixkat hor da lanketen behar deuna, bai nola helarazi, aurrena produktu hori ondo egoizten, gero produktu hori ondo helarazten, azkenean eroslea juten zaigun leku hietara, no? Eta era berean, erosleari ikusiarazi, erakutsiarazi egiten duen lana, nondi datorren, nola datorren,
ze onurak ekarri ditzaken, ez bakarrik gure soldata sortze hortan, baita, gure puntutik garrantzitsua. Baina ez, pues, azkenian gure entorno hau olakoa izatean zerbaiti sortzaio, ezta? Eta, bueno, guk usten dugu behintzat, gure lanaren eragin badenez, hortikan pixka bat igual heldu behar diegu, eta ikusi erazi behar dugu, eta mezuren bat helarazi behar dugu nola ere, beti esaten dugun hori, teorian dakigun hori, hemengo produktua beti dela interesgarrigoa zentzu askotan, baina hori praktika nola eraman asmatu behar dugu, nola baita. Bai, nik pixkate beraiek komentatu duten arira, guk asko jarraitzen ditugu konsumo faktoreak edo azkeneko 10 urtetan hartzen baditugu pixkat 3 faktore nagusiak izan dira konbenientzia, pixkat leire komentatu du lehen estudian, konbenientzia, plazerra eta osasuna. Pandemia aurretikan plazerra konbenientzia eta osasuna izan dira pixkat bultzadan zetoztenak. Pandemia eta gero pixkat osasuna atzean gelditu da, eta pixkalen komentatu dan bezala, plazerra eta konbenientzia dira pixkat gaur egun bidea markatzen ari diren faktore hauek. Zer dagoen atzetikan, kontsumitzaileak komodidadea bilatzen duna, ikusi dugu, edo plater prestatuetan, edo, ja ez dugu nahi fresko bat dan bezala erosi, askotan behar dugu moztuta, garbituta, hori da dagoen errealitatean, ez naiz gaur hau epaitzen hasiko. Eta osasuna pixkat atzerago gelditu da, baina, driver importante bat da oraindikan ere, ez? Eta gero, estetikan, nik ikusten detena da kontsumo ohituretan, kontsumitzaile bezala, lehen komentatu da pixkatez, kriston despistea, kriston kontraesana dauzkagu, kontsumitzaile bezala, kriston kakao marabilaua daukagu, kategoriekin, ekologikoa, edakizen, orduan. Hori errealitate bada, mai gainen daun, errealitate bada, eta gukin dugun lanetikan bai nabarmenduko nuke kontzientzia eskaxa, oso kontzientzia eskaxa daukagu, bertako produktuarekiko, oso ezagutza eskaxa daukagu, konsumitzaile bezala, orduan, pixkate lehen arantxak esan duen bezala, kriston lana dago egiteko. Ez dakit nola egin behar dan lan hau, baina kriston lana dago. Eta baita ere, pixkate, pixka preokupatuta uzten dit ere, relebo generazional horrek edo, pixkate lehen sektorean horrek ze ondorio karriko dituen, porque benetan egoera larria da, ez? Deno gaude konsumitzaile txapela jartzen dut, gaude pentsatzen, bertako produktua betirako egongo dala hor, guk konsumitzea erabakitzen dugunean hor egongo dala, eta hori, uste dut, realitate hori aldatu behar da, porque ikusi dugu, 40 urtetik bera dauden nekazari edo abeltzainak, dia 110%, orduan esaten duzu, zaila dator, erronka handia daukagu hor. Ez nahiz errepikatuko lehen esan dan kontuekin, ohitura aldaketak eta errestasunak eta guzti horrek, baina iruditzen jata baitza elikagaiak sukaldatzeko orduan eta transmisio falta bat gabezia bat egondala eta hainez urrin gure nire kasuan, gure gurasuak zauken ezagutza gure generaziora ez da horren beste pasau eta zer esanik ez urrengora baita. Ekoizliekin hitz egiten dugunean askotan eurapesaten da beho, erosten dugu patata, prua, azenarixua, letxuga eta tomate, eta ezer gutxi gehiago eta produktuak askoz zabaldauak dieta ez dazkigu horrek ez prestatzen eta ez jaten bez. Eta nik uste dut horbe badaukagula gabezia handi bat. Eta oso ados nago beraken aipatzen denean konsumoan jartzen dugu begirada, baina elikadura kate oso bat da bai. Lurrak ez da aipatu hemen, nik ez dut ezagutzen horren beste Gipuzkoako beste eremu batzutan lurren egoeria zein dan, baina gure baiaran debagoienan lurren gabezia arazo potente bada. Eta dauzkagu lurrak, dauzkagu ekoizliak, gero eta gutxi haudienak,
beren bizi baldintzak hobetzen ez ditugun bitzartian errelebo hori oso komplikaua izango dana. Daukagu eraldaketa, eta hitz egin da lehen industriaz eta, baina eraldaketa maila txikixauan be lanketa ondixak dauzkagu, aukera ondixak dauzkagu eitzeko, banaketa, gure kasuan azoka pentsatzen dugu banaketa zentro importantiak diela eta gero kontsumoa daukagu, bai, baina ezin dugu katebegi batian bakarrik jarri begirada, ze bata bestia barik ez die eusten, ez da. Bueno, hori bosgarrena naiz eta beti geldituko zait azkeneko, baino, bueno, nik uste tendentziak dienak die, eta, bueno, bai, gorko datuak ikusita gero, ez pixkan morala jaisten zaizu, errealitate baino bat jasotzen zu, bale? Baina, bueno, nik uste tokitik, hasi behar degula txikitik, handira, nik pixkat gure kasua ezagututa eta gure azoka, bueno, bai ikusten dut badagola kontzientzi bat, osasuna ere oso kontzeptu zabala da, ez da bakarrik ondo elikatzea, nik uste adibidez azoka baten kasuan, sozialki ere izugarrizko papera betetzen duen gune badala. Ekoizleak galdetuko nieke askotan zergatik datozen azokara, ez bakarrik produktua saltzera, nik uste beste zerbaitetara ere etortzen diela, beraien arteko harremanak sustatzen die, asko, esaten dugu hemen elkarlan hain behar dela, denen arte, ikusten dut azoketan adibidez elkarlan hori asko sustatzen dela, eta hor gauza asko sortzen diela, beraien arten, beraiek bezeroarekin ere harreman zuzena dute, esan duzu, ez? Nola sukaldatu dezaket hau, zer egin dezaket produktu honekin, produktu berri hau iritsi da, jo, beida, probatu zazuela, edo ala, edo, bueno, hor transmisio oso potente bat dago, azoketan ere. Iruditzen zait, apustu hori badagola, badaude ekoizle gazteak apustu hori egiten ari direnak, ze goiz oso bat pasatzea azoka batean, bueno, zure asteko orduko puru garrantzitsu bada, ez? Bezperan prestatu behar dezu, horrengo unean jeki behar dezu, goizean goiz montatu, goiz guztia pasa, hoi errentagarri egin behar zaizu, benetan, orduan, errentagarri ze zentzutan. Salmentan bakarrik, ezagutarazten zea baita ere, guk ere hortan egiten dugu, gero bueno, digital mundu horretan ere ez, importantea da, komunikazioa, beraiei lagundu, ezagutzera eman, agian azokan erosi zinduen horrek beste modu batera erosi dezake, baina, bueno, iruditzen zait, bizkat ikuspegi orokor hori izan behar degula baita ere, eta gaur egun osasun mentala ere hor dago, oso bogan, eta bueno, gure osasunari begiratu behar diogula, zentzu oso orokorrean, eta iruditzen zait, elikadura bai, baina beste askoz kontzeptu zabalagoak hor daudela, eta jendeari nolabait hori ere helarazi behar diogula. Eta iruditzen zait, ez hori bakarri baizik, eta adibidez gure herriaren kasuan, identidadea, jendea harro dago, bere azokaz, bizi du harrotasunez, ez dakit. Hor daude, hainbat eta hainbat kontzeptu, agian jendeak inkonstienteki jasotzen dituenak, baina gero gaina hori zure seme-alabai ere transmititzen diezuna. Ze azkenen, ez dakit, hor dizin denak maite dugu azoka, ez dakit nola esan, ez? Denak daukagu sentimentu bat. Nik uste txikitik hasten baldin magea, horrek ere gero, etorkizunean izan dezakela bere eragina eta etorkizuneko erosleak hor egongo die baita ere, ez? Orduan, bueno, ez pixkat nahi nun baita ikuspegi hori nolabait azaldu, ze iruditzen zait, bueno, pixkat optimista ere zentzu horretan agian izan behar gehala, eta handikan badagola, bueno, horre kanpo bat lantzeko, eta bueno, gazte horiek ere kontzientzia izan dezaten, eta etorkizunean nolabait, gure etorkizuneko produktuen, ez? Bertako produktuen kontsumitzaile izan daitezen, ez? Hitz egiten ari zinatela, okerezpanago Mikel Laboaren kanta bat etorri zait, tala dio, bentara noa bentatik nator, bentan da nere gogoa, Angola Rosa krabelinetan utzi dut amodioa. Eskate, uspegi romantiko bat erantxiko diote. Baina, Leire eta Maiteri galdera luzatu nahi diot, azokaz hitz egiten ari gera, ordiziko azokak sona badauka, turismo ere inguruan sortu da,
eta Hernaniko plazan gure maite bakarrik egoten da. Bi errealidade nahiko ezberdinak egin zuzen ere. Hori nola bizi du bakoitzak. Garai batean Hernaniko plazan arkupetan jende geixo egoten zinatenan salmentan, gaur egunean zoe bakarri zaudete, eta Ordizikoa aldiz mantentzen da, eta ja badauka gainera beste konotazio bat izan ditekeela, turismoaren ingurukoak. Nola bizi dituzue bi errealidade horiek egin zuzen ere? Gure kasuan, Hernaniko plazan lehen postu pila bat zuen hortan, nik uste errebo generazionala izan dela batetik hoi galdu araziduna, baino uste errebo generazionalak hoi eragin du eta errelebo horren falta gelditu da, eta horregatik ez dago jende gehiago gu baino, lehen esan dugunagatik, ez da? Erosketa modu aldaketagatik, bezero gutxitze falta horregatik, eta, gure kasuan gu bai jarraitu deu, eta momentu honetan zuk esan bezala gu bakarri gaude, no? Bai dagate similutu de asko, komentatzen zuen bezala, iten dugun, inkluso askotan, lan soziologiko, psikologiko bat bertaratzen den jende horrekin, ez da? Askotan ez dakigu jende askok ze behar dakan gertutasun horrena, bai edo ez jakentasunagatik galdetzea etortzen delako, bai produktu ezagutze ez duelako eta produktu horren atzean gure arpegia ikuste dugu eta orduan produktu horri fidagarri gozaliolako. Baita, inkluso, etxean inorrekin hitz egiteztun egunero merkatura zerbait txikitsuan bile etortzen den pertsona hori, ez da? Zerbait txikitsuan bile etortzea, zure familiagatik galdetzen dizu, zuk bereagatik galdetzen diozu, eguneroko erlazio zuzen hori, ez da? Orduan, similitude asko bai, desberdintasunak ebai, eta gabeziak horrik usteia, eta gauza positiboak ere bai, ez da? Eta, gu saiatzen geha egunerokotasunean, gainentzeko azoketan bezala, aldeun eskaintzarik zabalena eta onena gerturatzen gure bezeroei, eta aldeun bitartean behintzat horri eusten, ez da? Nik uste gainera Hernaniarrek eskertze duten zerbitzu badela. Naiz eta gure kasuan oso denboraz murritza izan, eta jendeak oso hartuta daukaia ordutegi hori, egutegi hori, eta jendea hor da etortzen dara egunerokotasunean. Ere, Ordiziak beste maila bat hartu duk zen egin zut. Ez dala bakarri jendea erosketak egitera baten da bai, eta turismo bat ere sortu da horren inguruan. Bai, iruditzen zait, azkenen, egia da tradizio handiko azoka da eta aintzinatasun handikoa, eta jendeak nik uste turismoa egiten duenean ere beste herrialdetara ere azokak badira gune bat, bisitatzen den gune bat, ez? Zer iruditzen zait, hor bai pixkate aurkitzen dezula bertako jendea, ez? Eta nik uste jendeko hori baloratzen dula bertako jendearekin konbibentzia hori, ez? Baserritar hori bertakoa da, erositen ari den hori ere bertakoa da, gaina momentuz guk ez daukagu masifikazio bat, turista masifikazio bat, eta orduan jendeak ere ondo hartzen ditu, esan nahi dut, ongi etorriak dira, eta hori ere beraiek nik uste eskertzen dutela. Eta gero erosketa ere egiten dute, esan nahi dut, agian segun ze tipotako produktua gehiago saltzen da, ez? Kasu horretan, baino bai ikusten da jendea datorrela ez ikustera bakarrik, baizik erostera, behintzat gure sensazioa bai da hori, geroz eta gehiago, eta gero produktu baritatea ere zabaltzen ari delako, eta ez dakit balen arrentxa komentatzen zuen, gaztan kasua, gu agian ezaguna geha Egiazabal gaztagatik edo, Egiazabal lurralde bezala, baina gure eskualdean, orentxaide egiten produktu batzuk, bai gazta urdinak edo ekologikoak edo hauntz gazta ere, egia esan izugarrizko varietatea dago, eta jendek olako produktuak asko baloratzen ditu, eta dena den, ezin geha, esaten deuna, ezin geha gelditu, ez dakite errentaz edo bizitzen, azkenen aigea pixka bat baita ere, planteatzen, agian ze erosle potentzialekin lan egin behar dugun, goazkenen, asteazkenetan ez geha turistaz bizi, edo azoka ez da turistaz bizi, baina agian bertakoak ere errelebotan lan egiten dutenak, edo hor kasuistika pilo bat daude, gure eskualdean ere, igual horiek gana nola iritsi, baina egia beste proiektu bat, pixkat landu dugu bat gehiago pixkat komunikazio aldetikan, autonomo bat, ez dakit agian bere denda iriki aurretik
erosle bat joan daiteke goizeko 10etan denda iriki aurretik erosketa egitera, esanet komertzean bat, merkatari bat. Bueno, hor daude hainbat kasu, pixka saiatu geha horiek ere bisibilizatzen, osea, jendek ikustea, bai da, jo, honek egiten du, beste honek egiten du, jo, ni zergatik ez? Eta, bueno, hor ere, egea pixka bat guzti hori lantzen, eta nola, 50, 55, bitarteko jende hori, nola erakarri azokara, ez? Eta, bueno, ikusten da, egia da igual pandemia garaian horregontzala, holako, kriston, azoka bultzatu behar dugu, eta, bueno, kriston bultzada, eta gero hori, bueno, bultatu zen, olatua bere, ez? Mailara. Baina, bueno, bai gelditu da, nik uste dut kontzientzia hori ere, eta, bueno, nik uste badagola jendea ez interes hori duena, eta, bai. Beste hiruei, zera aipatu nahiko nizueke, bata, Mikelek aipatu duna, kontzientzia eskasa bertako produktuekiko. Aldiz, hori da bultzatu nahi duguna. Konbenientzia eta plazerra baita ere, aipatu dira beste momentu batean, eta elikadura osasuna da, aipatu da gaur goizean. Gauza asko, helburu jakin bat, guztiok berdina, baina asmatzen ez duguna, edo iristea jakiten ez duguna, bezeroaren gana nola iritsi, bezeroa esan duzu galduta ere badagoela, nola bideratu dezakegu hori guztia. Lehen aipatu da, bizi oitzurak eta erosketa oitzurak aldatu diela, eta oin azoketaz, Hernani eta Ordiziko azoketaz ibiligan honetan, oitzura horrek guztiz palanka bat hor jartzea eta oitzura horrek aldatzea oso lan eskasa daukagu bai, beraz. Iruditzen jat, klabe bat izan laikela azokak banaketa gune eta sozializaziorako gune eta importante moduan eta bultzatu nahi baditzugu, azokak eurak jarri behar ditugula gaur eguneko konsumo oitzuretara begira. Ekoizliak ekoizten dare, guk kontsumitzaien moduan ordutegi zabal bat eskatzen dugu, janari erdi prestauta garbitxutako letxugak eta amarre nahi ditugu, prestautako janarixak nahi ditugu, eta esan da moduan ez, jentiak supermerkautara joten dago, edo joten dugu eskaintza zabal hori han daukagulako. Eta zela baitzi izan laike aukera bat, azokak begirada horretan jartzea guk, bergaran saiakera hori indogu bai. Igual guria eraikin bat da, eraikin itxi bat da, eta baserritxarren azoka itzen da azte azkenetan, eta larun bat goizetan egoten die ekoizliak eta rebendedoria bai. Eta gero dare 3 postu finko, arategi bat, izozkizen janari kongelauen denda bat, eta labanderixa badago azokan. Orduan, klaro, baserritxarra azte azken arratzaldetan eta larun bat goizetan badoia bakarrik, eta gure bizi oitzurak beste korronte batetik badoiaz, ez da erreza herritxarra, oso kontzientzia haute egon behar herritxarra azokara joateko, edo konsumo gunetara joateko, edo saskixak hartzeko. Orduan, saiakera, gukin dugun saiakera hortik doia, bai, alde batetik eremu zabal bat, bueno, azpeitxiko elikagune ezagutuko dozu eta apurtxo bat ez da berdin-berdina, oso antzekoa da. Gune zabal bat, herritxarrak egiko da bena, bere saski oso bat osatzeko, garbikarizak dare, eraldatutako janak dare, gaztaiak, barazkixak, graneleko lekaliak, hainbat gauza dare, saski oso bat osatzeko, ordutegi malgu batekin, eta sukalde bat dago. Eta sukalde horrek emoten dozku aukera, erdi prestauta edo prestatutako jan horrek eskuragarri jartzeko jentiari, bai, ze askotan, Balen esan duten horretan jakintza falta, denpora falta, gure lehentasunak beste batzuk dielako, eta nik usten dut konsumitzaileri errestasun horrek emon behar dotzegula, bai. Eta azokak apurtxo bat guk azoka garaikidiaren ideia ero erabiltzen dugu, bai, zela baitz oitxura horretara bideratu. Ezko oitxurak aldatzia oso komplikaua da. Talen ibiliga ez, eskuntzan zenbat lan egin geinken,
baserri horretara eraman gazte horrek, eta ez gai hiriburutan bizi, baina askok oso urrin bizi dituzte, bai, edo ekoizliak ikasgeletara ekarri, hainbat helburukin, sensibilizatzeko, baina lanbide moduan be eurak presente euki deixen aukera batzuk badarela. Eta gusto joan itzen naizela, baina. Nik ere pixkat berak komentatzen duna narira, kontzientzia eskaxa baten atzetikan, azkenen dago, binkulo emozional baten, hor ikusten da binkulo emozionala paisaiarekin, bertako, ekoizlekin, eta hori etenda dagoela, orduan hori nola berreskuratzen da, ikusten dut txikitatik, hezkuntzan sartu ardia, gauza hauek, hau ona da guretzako, herri bezala, eta orduan nik uste dut hori txikitatik hezkuntzan, formakuntzan, sensibilizatu behar da, pixkat gai hauetan, ez dut bide gehiago egongo dira, baina hori behintzen nik uste dut jorratu behar dan bide bat dala, batez ere hori, eske binkulo hori emozionala, askotan, gero esaten dugu, markekin eta badaukagu binkulo emozionala, baina hemen ikusten da etenda dagoela hori, orduan hori nola berreskuratzen duzu, ni naiz partidaria, hori txikitatik landu behar dan zerbait dela, eta hori, xirimiri bat bezala eroitzen danean, egunero, informazio asko, sensibilizazio asko, ni badakiten dauden asko, ongo diala hortan lanean, baina, hor jarraitu behar da, porque bestela katea etengo da, eta hor, nik uste hori etzaigula inorri komeni, nik uste hor jarraitu behar da, kate hori. Azoken garrantzia aipatu da, eta gure ikuspegitik, merkataritzaren ikuspegitik ere, bada, oso garrantzitsutzat edo identifikatu daukagun zerbait. Merkataritzarekiko diot, hau da, datuek diote, ekoizleen azoka potentea dagoen herrietan, bertako merkataritza ere potentea dela. Hau da, baldima dago, astean behin, bitan egiten den azoka bat inguruko herrietako jendea erakartzen duena, horrek gero eragina daukala, azokaren bueltan dauden saltoki txikietan ere. Ordizia bera, Tolosa, Bizkaian Gernika, dira herri batzuk azoka zaindu dutenak eta gaur egun ere biziri daukatenak, eta horrek egin du merkataritza ere, haren bueltan dagoen merkataritza ere, nolabait errazago mantentzea, ezta? Nik Azpeitiarra naiz, da praktikak Azpeitiko banketxe baten egin dituen, eta lehen da biziko gauza esan zidaten. Aste artea izaten da hemen egun potentea, azoka da, eta jendea etortzen da azokaren aitzakiarekin, eta jende gehiena egun horretan izaten dugu. Orduan, ingurukoei ere eragiten dira, ezta? Orduan, merkataritzaren ikuspegitik ere, xat zaindu eta bultzatu beharreko zerbait azokena. Eta gero, kontsumitzailearen gana nola iritsi, pixat aipatu dituzuenak, sensibilizazioa lantzea beharrezkoa da, kontzientzia hori ukitzea, eta hori umetatik, eta xirimiri bat balitz ezala etengabe lantzea, baina prozesu geldoa da, horrek, denbora eskatzen du, eta bitartean, ez dago geldirik egoterik, eta gaur egungo kontsumitzaileak eskatzen duena eskaini behar diogu, ez? Orduan, aipatu den bezala, bizimodua aldatu zaigu, ia heldu guztiok lan egiten dugu, denbora falta daukagu, eta horren aurrean, egokitu beharra dago, ez? Eta, kasu aipatzeagatik, Azpeitiko kasuan, ze gainera, merkataritza eta ekoizleak uztartzen dituen proiektu bada, enkarguk zerbitzua daukagu, WhatsApp bidez herriko saltoki txiki eta azokako ekoizleen postuetan erosketa egiteko aukera eskaintzen du, eta gero etxez etxeko banaketa egiten da, nahi duenak etxean jaso dezake, edo takila adimentsu batzuk dauzkagu, han ere jaso alizateko. Bada esperientzia bat, martxan dagoen aia urte batzutatik, bere eragina izaten ari dena, modu positiboan, eta horrelako gauzak bultzatu behar dira. Hori pentsatu naukan gazteak sare sozialetan ibiltzen dira, beste ohitura batzuk dauzkate, hortara egokitzea ere, belaunaldi berriak, ez olako ariketan egin duzuen, jartzun positibo edo negatibo izan duzuen,
zuk aipatu dituzu, ez da, WhatsApp taldeak, gero etxera eramatekoak, eta gero baita ere, kutxa horietan produktua jartzekoarenak. Ez dakit besteek esperientzia horiek alantzekoak zuen zonaldeetan erabili dituzuen, oihartzuna izan duten, nola bizi izan dituzuen gauza horiek guztiak? Webgunea berritu dugu, eta pixkat dena eguneratu dugu, baina bain urrengo fasea pixkat hori izango da. Gure takiak jarrita daude, guantik ez daude martxan, baina, bai daukagu, eta WhatsApp bidez erosketa egiteko zerbitzu hori eskaintzeko, urtea amaitu aurretik martxan jarriko duguna. Gero, beste kolaborazio batzuk ere, beti esaten dugu, erakunden arteko kolaborazioa, eta, justu behakin gaina koinziditu nunen tabakaleran bilera baten, eta, baskulinari ere, baita ere hor dabil, sistema bat garatzen, jendeak azken informazioa behar du, ez? Eta esan dugu garaiko produktua adibidez, jendea ez dauki ideik askotan, ze produktua noizkoa, ez? Eta, hor gabiltz, inteligentzioen ia hori ere hor dago modan, ez? Eta, horren bitartez, ekoizleek nola jakinarazi audio baten bitartez, ez? Dagokion azokari ze produktu berri ekarriko duen, eta hori zuzenean nola baiten plasmatu, eta jendeari informatzeko aukera, eta, azkenen, gaude, proiektu desberdinetan, erakunde desberdinekin, eta, saiakerak badaude, ez? Gero, eta gero niretzako baita ere, oinarrizkoa da jakitea baita ere, nun mugitzen dien gaurko gazteak, ez? Ze agian gu gaude Instagramen edo, Facebooken, baina gazte bate Facebookei ez dio kasu ikiten, ez? TikToken daude, zakin nun daude. Orduan, nik uste hor handi badaukegula esparru handi bat laneako, ze iruditzen zait, iritsi behar degula, Tokio horietara, eta iritsi behar degula agian, beraiengan eragina duten pertsonen bitartez, edo ez dakit, ez? Baina agian gu ez gea kostientez zeintzuk duten eragina benetan beraiengan, ez? Eta, agian aukera bada, ez? Eta hor badago, izugarrizko lanketa egiteko. Influencerrak behar ditugu. Igual euskal influencerrak, ez dakit, nik justu adin horietan ditut zime alabak, eta ikusten dezu ze ikusten duten, eta agian nire semeak gastronomia, gustatzen zaio ikustea, honek ikusten ez sukaldatu du, gastronomia, gauzak sukaldatzen ikusten nahi da pertsona bat, baina eske igual pertsona hori da, takit, mexikarra, ez dakit, orduan esaten zu, agian hemengo jendea hola jartzen balen badego olako gauzak, ez dakit, aukera bat izan daiteke, ez dakit nola iritsi. Beste proiektu bat. Beste proiektu bat. Guk hildo hori ez daukagu oso garatuta. Egisa da helikena iraiaren 9 zabaldu zala, eta ezinbestean sare sozialak eta webgunea gaur egunean oinarrizko gauza batzuk badie, eta hori nik uste dut kanala, Instagrameko kanala eta importanteak diela, eta takilena proiektuaren barruan dago, baina ondekan gauzatu bariko hor ezin donik asko aportau. Bai dakit, eta egisa da ekoizleek eurape WhatsApp badaukela euren WhatsApp taldiak eta zabalkunderako, eta, aste honetan eukiko dituen produktuen berri emoten da bena, eta erabiltzen da de eurape, baina gukoin antolatuta basare soziala, webguneak eta takiak aurre ikusitza, baina horraino. Mikel, influenzerra behar ditugu? Ez dakit. Ni oso partidario naiz, igual guk daukagun lanbideagatik, hori, nik uste dut euki behar digela belarriak irikita eta galdetzeko, nik uste dut ohitura hartu behar dela, ez? Aizerrin aurretikan, nik uste dut oso sanoa dela, galdetu, pentsatu beharrean, zuk hau behar dezu, esan, ze beharko zenuke, ze gustatuko litzaizuke, ez? Behintzet, hortikan hasi elkarrizketa, gero askotan, esaten dizutena eta egiten dutena, bi gauza ezberdin izaten dira, ez? Baina, behintzat, nik uste dut elkarrizketan sartu egin behar da, beraiekin nahi badezu kontatu, elkarrizketan sartu behar dituzu, ez? Irutzen zaite errezetak, zuk hau behar dezu, horrek ez du funtzionatzen. Ez dakit ze behar dan. Seme alaba laguntza aldizute. Nik, bidea bati borrelio dakate, galderak ari asko jarretu ditulak. Batetik, WhatsApp taldeena aipatu bezuna, gu pandemia garaian lehen atera da, pandemia garaian deno ginean
Eta orduan bai Urnieta mailan sortu zen, nik merkatua Hernanin dudan arren, baserria Urnietan daukat. Urnieta mailan bai sortu zen ekoizle talde bat, WhatsApp talde bat egin zen, non herritarrak WhatsApp talde hortan sartzen dira, baina idatzi ekoizle bakarrik idazten dugu. Guk astero gure eskaintza bat egiten dugu, eta astean behin, udaletxeko arkupetan eskaintza hori bakoitzan eskaerak banatzen ditugu, orderditxo batez. Pandemia garaian, izan zen, bun, egoen da, bun. Orduan, bueno, mantentzen da, bai, gaur egun zergatik mantentzen dugu, segurazki zerbitzua emateagatik. Lehen norbait galdetu du, azoketara zertara joaten dien ekoizleak, ezta? Bueno, guk kasu hontan eta momentu hontan Urnietara joaten gea, zerbitzu ematen jarraitzeagatik, fidelak dauzkagun taldetxo txiki horrentzako, ezta? Hoi alde batetik bestetik, aipatu duna, nik ere baditu seme alabak TikToken eta Instagramen, Facebooken ez beste guztietan ibiltzen dianak. Eta nik bai ikusten dut, nik pixkate saltza ibiltzen naiz eta begiratzen batez ere. Eta informazioa badao, ez dakitena da, bidea nola jorratu behar den jendea informazio horietara iristeko. Inteligentzia artifizialak eten dizuna da, zuk ikusten dezun, berriro erakutsi ez da, eta zuk ikusten dezuna baldin bada, auto bat, erakutsiko izkizu, 1.000.000 auto, ez dizu erakutsiko letxu bat atomatea. Orduan, edo sukaldari bat, sukaldatzen produktu horiek. Orduan, nik uste jorratzezkeotan ere, jorratu beharko litzatekeela, jende hori, guk iritsi nahi den jende hori nun da bilen, ze kontutan da bilen, ze jendekin da bilen, eta hori nola lotura bat sortu gurearekin, horrea helaralizteko, edo bereiek berea ikusten nahi den bitartean, nahi gabe olako zerbait eroitzeko. Eta hori milagros ez da gertatzen. Hor lanketa handi bada, hor jendea bada hortara dedikatzen dena. Hoi lantzen duna eta nik uste tortikan egongo litzatekeela. Referentzia bereentzako zein da, segurazki gaur egun bereentzako referentea dana sektoreakin zerikusirik ez dauka. Baina hor nolako pinkuloren bat edo sortu beharko litzateke gainentzeko kontuak zer emon. Kontuak badaude eta kontu asko daude, badago elika bat alimentazio honen inguruan, gai honen inguruan asko hitz egiten duna, badaude foru aldundetako kontu ezberdina, badaude landauletako foro ezberdinak, informazioa egon badago, nola heldu informazio eztara, momentu honetan heltzen ez dian hori edanak, ez da? Hor daukakoa. Bai, bueno, nik igual, aipatu ez den zerbait gehitzeagatik, iruditzen zait, gaur egun, gazteen gana, oroar gizartearen gana iristeko, teknologi berri hauek, sare sozialak eta bar, hor daudela, eta erakundeetatik, edo pixat sektore hauen bueltan gauden elkarte eta barretatik, bai igual daukagu jakintza hori egiteko ez, baina garrantzitsua iruditzen zait, jakintza hori ekoizleek beraiek, merkatariek beraiek izatea ez. Iruditzen zait ez dela nahikoa, nolabait, elkarteetatik egin dezakeguna, baldin eta gero, sektoreko profesionalek, ez baldin badute gaitasun hori ez, denon beharra dagoela nolabait. Eta aspektu hortan formakuntza oso beharrezkoa ikusten dut, bai ekoizle, bai merkatari formatzea, gaur egun dauden aukera guzti horiek baliatzeko nolabait ez. Eta zentzu horretan badaude esperientziak, geure erakundetik konkretuki, badauzkagu hainbat proiektu, non merkatari eta ostalariak formatzen ari garen, tresna digitalen erabileran. Eta erabat beharrezkoa ikusten dut, ze azkenean, teknologia bat profesionalak berak dominatzen ez baldin badu, oso zaila da horri balioa ateratzea. Orduan, erakundetatik, formakuntzatik hasi, eta gero propioki geuk egin ditzazkegun gauzak gehitu nolabait, ez? Iristeko, jendea dagoen kanal horietara. Naiz eta ez den erreza, formakuntzak denbora bat eskatzen du, Facebook jarraitu ez, Facebook erakusten diozu, baina ikasten duenerako TikTok behar da, orduan, ez da erraxa hori jarraitzea. Adibidez, bain martxan jarriko dugun proiektu berri honekin, helburua hori da, ez? Lehenengo tokian, ze tokian egon behar da, bestela hauekin lan egiteko lehenengo egin behar da beraiekin egon, eta hori, lehenengo ronda izango da azokan bertan, baino gero formakuntza bat antolatu nahi dugu, ez? Martxan jarriko dugun, azkenen erakusteko agian martxan jarriko dugun hori ez dela hain komplikatua. Agian ezagutza minimo batekin egin daiteken zerbait dela, ze askotan bildurra edo ez, jote banin bat esaten, proiektu digital bat lantzen ezaki zer, atzea botatzen zaitu.
Jote animazea eta esaten badiozu, haizu ez behi da, WhatsAppa zuk badaukazu, bai. Daukazu aukera hemen sortzeko atal hau, ez dakit nola ikusi, behi da zerreixa dan, jo ba, hortan, ez, pixkat denbora hortan inbertitzea, ez, eta, bueno, gure asmoa pixkat hori da, formakuntza hori egitea, eta, bueno, badakigu guztiak ez diela animatuko, baina, bueno, taldetxo bat azten bali da, gero talde horrek ere besteak erakarri ditzake, eta, ez, nik uste klabea dela, ez, azkenen beraiek ondo formatuta egotea, eta ikustea, gai diela gaina, ez, olako, ekimenetan parte hartzeko, eta hori beraien gintzako onuragarria dela, ez bakarrik azokarako. Ez, agian gero beraiek bere etxetik saldu behar balin badute zuzenean, edo dana dalakoa, ez? Azkenen horrero kanal desberdinetan daude, ez daude azokan bakarrik, eta agian hori gure aldetik ere ekarpen bat izan daiteke beraientzat. Oso ondo, ni uste galderak izango dituzula, orain, batean denak etorriko zaizkit, hartu txanda, eskualtxa eta galdera bota. Zela erantzuna, botako dizuen, oantxe entzungo duzu, hortxe ditugu prest, beste guztiara entrenatzen aritu dira, eta orduan, oantxe da, momentua, luzitzeko alegi. Bueno, a ver, gauza asko atea die berriz ere, eta gai bat nebilkin denbora oro zuei entzuten ari nintzenen. Elikadura aldetik, tokikoa sustatzera begira, slow food aipatzen da, eta slow food horren barruan, gehien bat, niretzako giltzarrizkoa abiaduraren kontzeptua o denboraren kontzeptua da. Honen barruan, iruditzen zait gizartea abiadura handian doala, eta gure belaunaldi berri hauek oso ohituta abiadura horretara. Nekazal sektorea ez, saltzaia nire ustez ez, gehien bat tokian tokikoak ibiltzen geanak, herriko zeak. Nik uste urbanidade aldetik, soziologiaren aldetik, elkarrizketak, zemu zaude, nola dijoakizu, eune, beharrezkoak direla, eta presaz doanak ez ditula hoietaz jabetzen, eta askotan erosketa bea ere, esaten dugu ez, kriterio falta badirudi badagoela, zenen baitan hartzen duten, erosten dutena, ez daukagu oso garbi, nire ustez azkar doanak hori du ez, ezaugarri. Etzeala kontuatzen, bazoaz erosketa etitea, zerbait harrapatuko eta hemendik eta indakokin bilatuko etxen inteko erreztetan bat, eta prestatu da badau, are hobeto ez. Orduan, ez dakit, hausnarketa ezala iruditzen zait, denboraren kontzeptu hori kontutan hartu barreko gai bat dela. Ez baitakit, saltzaileak bertako produktuen bitartez soziologikoki mesede egiten digun belaunaldi berriei eskaintza hori dagoen bezala mantenduta. Beti esaten dugu nola egokituko gea belaunaldi berrietara. Gu gerturatu barkea edo benetan mesede egiten diegu belaunaldi berriei gure ganatzen eta ohitura hauek tradizioak eskaintzen digun beste urbanidade puntu hau inkulkatzea bilatuz, ez? Eta pixkat dikotomia bada hor, ez da ulertzen den, komentatzen dutena. Olatua dator eta dena ondo dago, eta horri jarraitu behar diogu, eta horri demanda horri aurre egin behar diogu, edo saiatu behar gea pixkat, ez? Abiadura hori pausatzen eta agian jendeari helarazten ez dela ona hain azkar bizitzea, edo beste balore batzuen baitan bizitzea, ez dakit, bakituen, ez dakit noa naizela, baina ez dakit, zati zer da, superbibentzia eta jazta, errentagarritasunatera behar dut, eta nola honek azkar bizi nahi du, hortara egokitu behar dut. Bueno, egongo da horrez, esparru bat, egongo da jende bat, agian beste zerbait eskatzen duna, agian hortara joan behar gea, ez dakit, iruditze zait, refleksioa, bai, ni berdin pentsatzen dut, baina pentsatzen baita ere agian
egunen baten igual buelta etorriko da. Ez, ez dakit, ez da ingo du guzti honek, ez gaude sartuta denak hemen dinamika baten, ez dakit. Eta bitxi behartzaio pixkat, ez, horri iruditzen zein nahi. Nik hortio botatzen un, leire. Ezotean estrategikoa ere, hausnartu beharrekoa, gure salmenta puntuetan, gure produktuekin, hori balore bezala eskaintzea. Enpresa daukenak, agurtu inbar du, komentario batzuk egitea tokatzen da, nola dijoak izu baserria, nola jundan usta, asialdie, ez? Horreneko, ez dakit, lekak, bueno. Eta gero, ez dakit, aixialdiare, orain aixialdiari garrantzia handia ematen diogu, mendira, ez? Ez dakit, jende asko juten da, mendira, esan deuna. Mendia zergatik dago horrela. Bakarrik hola dagoelako, edo norbait atzean dago lanean. Ez dakit, nik uste komunikazio hor ere, ez dakit nola, iritsi edo nola iritsi gaitezke, baina hor izugarrizko lana dago. Ez dela bakarrik elika jaki hori, baizik, eta horren atzean dagoen ekarpen guzti hori. Nola iritsi arazi hori gizarteari, ez? Nik uste hori gako bat dela baita ere. Zer nahi dugu gure inguru giroaz disfrutatu, baina hori lantzen dutenak edo horren gainean daudenak ez ditugu balioan jartzen. Ez dakit, zerbait egin beharren gaude hor. Akaso ziklikoa izango da, eta akaso urteen poderioz itzuliko da jendea, erosketa pausatu bat bilatzera, nolait estanda egiten duelako, gaur egungo bizimoduak, baina gaur-gaurkoz jendeak, denbora falta dauka oro har, eta pixkat galtzen ari dira, ez, erosketa une horretan, guk merkataritzatik hainbeste defenditzen ditugun balore horiek, ez, diozuena, konbertsazio bat izatea, profesionaltasuna, aholkularitza, jendeak internet bidez informazio guztia dauka, eta erosketa momentua nahiago du inork ez atenditzea. Albaldima da, kasik nahiena, modu anonimoan, dendan sartu, hartu behar detena, eta kasi inorrekin hitz egin gabe, irten ez da. Eta iruditzen zait, gaur egun realitatea hori bada ere, landuz eta kaso denboraren poderioz, itzuli daitekela lehengoa, ez? Baina, landu beharreko zerbait izango da. Nik ikusten dut arazo handia dela elikadurari ematen dakon garrantzia. Zer, azkenian, elikadurari ez batzuzu emoten garrantzia da zure prioritateen baten ez badago, geroia nungoa dan janaria bertakoa edo ez bertakoa askoz begitxiago, ez da? Orduan, ni pentsatu dut, eta niretzako lehen prosumer lab eta zu komento dozun ikerketa horretan ikusten da, ez dako garrantzirik ematen. Egiten da tramite baten moduan, korrikan eta presaka, errezena, echar de comer, voy a ver, es que me echo de comer, edo que me... Gauzaba tramite bat garrantzia eman barik. Komenta dozu, pandemian atzetik osasunaren gaia galdu indala garrantzia, edo ez dauela izugarrizkoa da. Pandemia bat pasata gero, ez ematea jaurtik aurrera orain dino osasuna garrantzi gitxiago okitea lehenago baino, que somos muy retorcidos. Bai, agotezan... Zia globala da, Bai. Kantarren datuak dira, oiek. Bai, agotezan, azkenean nipentzatu tipini behar dugula elikadura berantokian. Printzipio moduan eta gure arduren moduen. Denpori edekoguna banatu behar dugu en las cosas importantes. Eta lortu behar dugu elikadura jartzea hor. Ni pentsatu denpora falta atxaki bada. Denpora falta supermerkatu batera edo merkatu batera joateko da denpora emateko begiratzen apurga gauzak lasaitasunagaz, eta gero orduak ematen duguz pantalla baten aurrean ikusten batzutan beste batzu zean egiten daben erosketa edo beste batzu zean egiten daben janarize. Ni pentsatu dela prioritatien gauzie. Da, orduan, hoi momentuan elikadura jarri behar dugu berantokian. Garrantzia
edo kontoki baten osasunantzako, aunque no parezca, baina oso garrantzitsua da, eta gero eta gehiago ikusiko da. Osasunaren inguruan dagoen hausnarketa guztian, esaten da garrantzitsua dela la parte asistenzial, baina promozion edo prebenzion edo hori askoz be garrantzitsuagoa dela. Orduan, horti be bai hasi behar garela. Orduan, ez dakit, soziologo edo, bentsatuzuk, gentiari galdetzen dutuzunien, ez dakit, nire ardura hor da, osea, elikaduran galdu daben importantzia edo gizartean. Berba asko egiten dugu, baina gero denporie eta gure dirua jarri eskero hor, gura dugu bidaiatzea hori baino. Hori da niretzako... Niretzako, pixkat zuke berak ere komentatzen zunan arira, jogu orain gaude, hasi gara lan batekin, 30 urte azpikoekin. Baita, pixkat, estudio, 30 urte azpikoek, gaina estudio asko deia publikatuta, ez dute inorrekin hitzein nahi erosketak itea doazenen. Osa, alik eta azkarren, punto. Nik hori ezakit, bera, zuk esaten zen, hori zikliko bate da, hori lo de los movimientos pendulares, osa, ya iritsiko ya punta batea, eta ya, hortik igual, en algún momento eso empezará, baino, hori, errealitate hori, eske nahi iruditzen zain nola aldatzen duzu errealitate bat, ez? Zaten duzu, gazte jendeak ez di horri garrantzia ematen. Eta, en cambio, beraien prioridadetan daude, beste gauzatzu, bidaiatzea, disfrutatzea, ezakizen bat. Oso generazio, ezakit nola esan, hedonistak edo datoz, ez? Igual tokatu zaien, bizitza tokatu zaien horregatik. Orduan, hori da errealitate bat, ni mejor, ni peor, baina hola dator errealitatea. Eta beraiek, irauli bar badute hori, tendentzia hori, beraiek, generazio gazte hauek ere izango dira, ez? Nahi oso gai zaila irutzen zait, katuari txintxarria jartzeko, kriston gai zaila irutzen zait, hau. Bai da egia, osasuna importantea da, eta egon behar da, nik hori bai uste dut egon behar dela politiketan, hezkuntza sistemetan, eta hori, eta bai irutzen zait gai zentral bat, egon behar dela. Hortikan aurrera, ezakin nora goatzen. Ni oso zaila irutzen zait, galdera horri erantzutea. Boskote galdera bat, irudiaren edo presentziaren gizartean biziera. Unetik unera, garrantzi gehiago ematen zaio. Gazteak unetik unera kirol gehiago egiten dute. Gehiago zeintzen dute bere gorputza. Hedonismoare pixka eta aipatu hain zuzen ere Mikelek, ezta? Dene gustatzen zaigu dotore edo panpox egotea. Eta elikadurak zetoki betetzen du horretan guztian. Non itxura hon bat izatea, presentzia hon bat izatea, baina elikadura ez joa bagoi berean edo eta beste erabateko itxurak edo presentziak aldarrikatzen ditugu. Gusten duzu hori guzti. Ez naiz gazte ezari, aldin guzti ezari naiz. Ez, hemen Gipuzkoan ere pisu handia dula eta gazte jenden artean ere, eta beraiek, nik uste delikadurari bai ematen diotela garrantzia, iruditzen zait, baino bertakoa eta garaikoa hor igual dago pixka bat gakoa ere, Zeagian elikadura ondo elikatzeaz, zenbait nik uste adin batetik aurrea, eta pixkat girola serio egiten malin badute, importatzaile ze jaten duten. Gauza da, jaten duten hori, ez? Ez dakit, oiasko petxuga hori hemengoa dan edo ez dakit nungoa dan, hor igual pixkat egin behar dugu, ez? Ez dakit, hor agian ez gai iristen. Nik igual hor ikusten dut gehiagoakoa. Nik elikaduran bai ikusten dut ematen diotela garrantzia. Duela gutxi irakurtu nuen artikulu batean, produktuan proteina hitza agertzen baldin bazen destakatuta, salmentak areagotzen zirela, agertzen bazen, baina nabarmen. Gaur egun sartu zaigu proteina ona dela, eta horrek saltzen du, eta marketingan aprobetxatzen dute, eta
produktu askotan, letra larriz hori ikusten da, ez? Bertakoarekin halako zerbait lortu beharko genuke, ez? Jendea hortan fijatzea. Hori da. Bai, bueno, zuek ni baino hobeto ezagutzen duzue bertako produktuen merkatuenik gehiago merkataritza orokorrean ikusten dut. Baina merkatarien ikuspegitik badirudi pertsepzioa dela bertako produktuekin zerbait lortu dela. Nei merkatari batek baino gehiago esan dit, tokiko merkataritzarekin, merkataritza txikiarekin lortu behar dugu bertako produktuekin lortu dena, baloratzea bertako produktua. Orduan, akaso zuek bertan zaudetenak, ikusten dezue, azken problematika honekin bizizeate eta hori, baina kanpotik merkatarien batzuen behintzat ikuspegitik ematen du pertsepzioa dela zerbait lortu dela bertako produktuekin. Neurri batean jendeak baloratzen duela gaur egun, beti nahi baino gutxiago ez, baina zerbait lortu dela ematen du. Maite, zure produktuetan proteinak eta badaude, ez da? Soberan gainean. Eta denetik soberan gainean. Soberan. Erabili ezkero edo kontsumitu ezkero. Nik ez dakat oso garbi, esaten zuenean irudiaren modan gaudela, irudia importantzia handia jeula. Nik ez dakat oso argi irudia adina importantzia emate zaion irudi hortan osasunari. Hori. Zeren azkenian irudi hortan lantzen dan osasun hori zenen arabera lantzen da. Nondik lortzen dugu informazio hori, osasun hori landu ahal izateko, ezta? Irudia, lehen pixka lotu dugu, nik dena pixka azkenean lotu pixka berdina, ezta? Internetak bidaltza digu mezua, zaindu behar deula, guapok egon behar deula, onenak esan behar deula, politena jantzi behar deula, eta ondo. Eta internetak alimentazioan edo elikaduran agintzen digun hori egiten baldin badeu, benetan, axola zaigu dakit nahi, kaso egiten nahi geha, irakurri deuna, ikusi deuna, entzun deuna, kaso egiten nahi geha, ez dakit, guantxe esan du, ez da, proteina, nola, modan daun, proteina jartze baldin badau, eta hori da elikadura osasungarria, proteinaz lepo jarri eta, orduan, nik ez dakit egiten bertako produktua lotu nahi deten osasun situazio egoera mundu horri. Ez, lanketa handia daola, bai, hemen adibidez, sukaldariekin askotan, Euskal Telebista batean, naiz Telecinco edo beste kanal bate, Euskal Telebista batean sukaldari programa bat iten danean, zenbat aldiz, ez bertako produktua, garaiko produktuan errezetak iten dira. Beti ez. Eta garaiko produktuak, nungo garaiko produktuak, eta ze produktu, ezta? Ni askotan, afaria prestatzeko momentuan tokatzen zaizun programa, sukalde programa hori, ni tripako minekin ez askotan, ikusita, ze barazki sartu du, nekiz errezetan, ez du esan garaikoa denik, ez da. Orduan, gazte batek telebistan ikusi du barazki hori momentu hortan, eta osasungarria da? Bai, ez dut esango ez, baina garaikoa ez da. Euskaldin iten dan telebista, Euskadin sortu, Euskadiko jendeakin, eta garaizko kanpoko errezeta bat iteko ze behar dakako, ez da? Nik uste, guandik asko dakaula iteko, asko, pentsatzeko eta iteko. Zenekin nola, oia zaila, baina hor... Elikadura aldatik hankasartzea asko iten diala, inongo zarantzik ez daukat, bai. Sondo, zango da alderarik, badugu alderarik. Bueno, baikor bukatu beharko ginuke. Bai, hori zen urrengo aldera. Etorkizunari begira, ze aurpegi jarri behar diogu etorkizunari. Ze uste duzu, ze etorkizun dator ustez, pixkat zuen esperientziatik, eta etorkizun horri nola aurre egin diezaiokegu. Zein da zuen ikuspuntua, zuen sensazioa, hau guztia nola dagoen ikusita, gehiago da gutxiago, nik uste dut onuz goazela, edo akaso ez, baina mendu, eta orantz joaten bagera, rezetako mila artean hauek beharko genituzke, edo nire esperientzian oinarrituta bide hau egin beharko genuke. Oker da zerbait zuzendu nahi baldima, okerra ikustia da lehenengo pausua. Orduan, eta hortek aurreia da eraikitzea, ezta? Hemen baldima gaude zerbaitegatik gaude. Orduan, pentsatu nahi dut, bai egia da, relebo generazionala falta da, jendea falta da, produktua falta da, dagona garistia da, hori dena dakigu, teoria dena dakigu, praktika hor gehiago suspenditzen dugu.
Baina nik pentsatu nahi dut, etorkizuna bertan gaudenok, badaukagula lana, baina badaukagula zeregina eta nondi bizitua. Zeren, azkenean, nitxo ezberdina gaude, jende ezberdina gaude, asko gea, eta denetarako jendea dakagu, ezta? Denetarako produktua dakagu bezala. Eta gure itekoa da, gure lanetik ondo jarraitzea, eta iristen gean hortara iritsi eta primeran, eta hori zaituta jaz esanik ez, eta, pixkat horra esan dena, baina izketan jarraitu, gure lana pixka bat zabaldu, eta boka-boka esaten denak, aber funtzionatzen duen. Teknologiak ez dakit funtzionatuko duten, ez? Hoi ja beste kapitolo bat izango, baina. Nik uste bertan gaudenok, eta batez ere salmenta zuzenen gabiltzanok, baduela etorkizun bat, eta horri eutxi nahi dut, eta horrekin gelditu nahi dut. Formula sekreturik desbelatu gabe, baina nik uste lehen aipatu dana, ez? Elkarlana, nolabide berdinean goazen erakunde ezberdinen arteko elkarlana, esperientzia onak konpartitzea, funtzionatzen duenak leku batean, beste leku baten ere probatzea eta zabaltzea, hori gelditzen zaigula, ez? Eta eskutik joatea nolabide berean. Iker, rezeta, kanpaina, baukazu zerbait buruan? Bueno, esan da, pixkate berak esan duen arira, ez? Entzun kontsumitzaileari ere, hortikan pixkate abiatu, eta elkarlana nik uste dela lan koordinatu bat egin, baliokate guztian dauden agente guztien artean, pixkat, no sé, politiko sonatzen du, baina ez diot beste biderik edo ikusten. Eta ni pixkat lehen esan deten lehen esan deten horren arira, bai uste dut, pixkat historian edo zibilizazioan beti izan diala hori movimientos pendulares, ez? Nik bai pentsatzen dut, globalizazioak ekarri gaitula mutur batera, eta nik bai pentsatzen dut, edo nahi de pentsatu, belaunaldi berriak beraien artean elkartuko diala, bai ekoizle aldetikan, bai kontsumitzaile aldetikan, ez dakit zegako emango dituzten, edo ez dakit elkargune eukiko duten, baina bai pentsatzen dut berriro bueltan etorriko gehala, porque, punta batean dagona, inoiz ez, punta batean dagoen horrekin, inoiz ez dago jende guztia gustora, orduan hori berriro etorriko da, nik hori nahi de pentsatu, porque askoz interesgarriagoa iruditzen zait, mundu osasuntsu bat, jasangarri bat, guk hemen daukagun paisai hau, irautea, askoz interesgarriagoa iruditzen zait mundu hori, mundu global bat baino, mendi hau dena sasiz beteta ikustea baino, baino hori nik uste dut, baita ere paziente izan behar gala, eta etortzen utzi behar diogula olatu horri, ez? Esan du baikor bukatu behar ginen dago. Bai, erabat. Eta baikorra naiz, pentsatzen dut etorkizuna oso komplikau izango dela, ekoizliek dauzken arazo guztia kontutan hartuta, lehen aipatu duten lurgabeziak, dauzkagun zailtasun danak hartuta, baina natorren tokitik iruditzen jat, badukat irudipena leku desberdinetan proiektu oso interesgarriak irtetzen nahi diela hemenetan, eta aspaldi hontan aurrera doiaztenak. Egisa da proiektu guzti horrek gaztiak diela eta ondiokan bez aurgarriak izango diela, edo zein haize boladatan arriskuape badauzkaula, ez? Baina bai aipatuko nukelen elkarlana eta aipatu dan horretan guk administrazioaren ikuspegitik, udaletxetatik, gure txikitasunetik, guk bakarrik urrin ezingo gala, Juan. Eta guk elikadura maixaren esperientziatikean elkartzen gara deba garaia landa garapeneko kideak, udaletxeko kideak, ekoizliak, eta herrian badaukagu ere indajan izeneko kooperatiba txiki bat, eta handik eitzen ditugu lanketak, eredu pixkat, hainbatetan aipatzen den publiko komunitarizio horretatik, eta pentsatzen dut gakua hor da, deitzu elkarlana, deitzu nahi dozuena, baina
komunidadia elkartuta lan eitzea. Batzuk dauke esagutza, beste batzuk dauzkagu asko edo gutxi baliabideak eta danak zentzu edo helburu baten mesedetan jarritza. Eta zerbait eraldatu nahi badugu hortik junbiako gala. Seguk azoka bat berriztu genke ondo politxa eta goxo ipini, baina harimarik eta proiekturik ez badago ez da izango ezer iraunkorra. Eta purtso bat hortik. Herrixetatik hasitza gare, Bergaran elikadura maixak sortu dau gure baiaran eta inguruan interes bat, oinatin, arrasaten, azkenean hori kutsatzen doia, ezta? Eta badabiz lanian, egisa bakoitza bere errealitatetik abiatu behar dela eta baldintzak ez badare lehenengo baldintza horrek sortu behar ditugula eta hor batzutan ez da erreza izaten, ez? Baina, gure herrixetatik eskualdera saltoin, proiektun batekin eskualdera saltoin dugu, ze logika batzuk tokiko tipe ez duke zentzu handirik, ez? Da herrialdera, eta zesandik ez, nazio mailara, beste batzuk pentsau biako dabe, baina antolaketa bat be bihar dugu zentzu askotan. Eta pixkat, baikorri izatearen, nik uste dut interesa sortzen nahi dela eta proiektu horrei heldu behar dotzegula eta babesa emon. Ilusioz eta kompromisoz. Hori lortu dugu Bergaran oso eskertutan dauzkagu ekoizle marabilloso batzuk eta aurrera txirri-txirri, poliki-poliki, ez dugu globalizazioak ekarri dozkune marea hori eraldatuko egun batetik bestera, baina herritxarrari eta nik uste dut gure arduradari herritxarrari eta ekoizlieri gutxienian aukerak eskaintzea, ez gero? Erabat, ados, esan duenarekin, eta, aukera hoiez gain, informazioa, komunikazioa, eta agian bai mezu bateratu batzuk lantzea, eta jendeari ahalik eta garbien informazio hori iristea, konturatzen gara jendea oso despistatuta da bilela, nola lortu dezakegun behintzet, helarazten zaien hori, garbia izatea, eta ulerterraza izatea. Eta hortan nik bai ingo nuke izugarrizko lana, batez ere hortan, formazioa, komunikazioa, eta jendeak behintzet jakin dezan nun erabaki dezak, zeren artean erabaki dezaken, baina behintzet ezagutu dezala zein den bakoitzaren errealitatea. Osondo, ekitaldiaren azken txanpara iristen ari gera, eta adinarekin klasikoetara jotzeko joera izaten dugu, eta nik liburu klasiko bat ekarri dut. Jose Ramon Erauskinen liburua da, haien garaia, 1975. Hau da, datorren urtean, urte batzuk beteko ditu liburu honek, edizio honek hain zuzen ere. Eta atal batek peria izena du. Eta hala idazten du. Denak dakigu, nekazarientzat periak zer ikusi handia izan duela beti. Eta orain daño, askoz handiago, lehenago. Eta lehenago esaten du, 1975 urtean, pentsa. Garaietan, ez baitzen izaten baserrietarako behar ziren gauzak erosteko orain den bezalako aukerarikan, 1975. Eta horregatik, eta orduan, ohitura ala zalata, baserritarra ezer erosi behar zenean, perira joaten zen, eta han bilatuko zuen behar izaten zuen guztia. Eta atalaren amaieran, esaten du, eserazar batek ala dio baserritarraren egunik onena da ogia erretako eguna, alegia gari batean baserri askoren ondoan leku bat izaten zen ogia egiteko, txerria hildako astea eta ezkondutako urtea. Erne izartuko izpide horretan, bakoitzaren eskudan uzten dut. Beraz, bosteko mai inguruan partatu duzuen mila esker, eta, gogoratu, gaur bi hitzaldi izan ditugu, mai inguru bat, eta bertako produktuen ezagutza eta hauen konsua bultzatzeko hausnartu dugu, entzun dugu, eta orain gure esku dago etorkizuna. Etorri zeraten guztioi eta telebistaz bestalde jarraitu gaituzun guztioi, mila esker, ondo izan, eta gogoratu datorren urtean ere zita baduzuela. Eskerrik asko, ondo izan.